Ez horrela, ez horrela. Turba paragoa izan da. Arratzaldeon guztioi, eta, nik eta mila esker ona hurbildu izanagatik, eta, alako hitzaldietan beti esaten dutenez, geuk ere esango dugu, arratzaldeon streaming bidez ikusten eta entzuten ari diren oiei guztiei. Lehenik eta behin, eskerrak, nola ez, Martin Ugalde Kultur Foroari plaza hau eskaintzeagatik, guretzat beti plazera da plaza honetara etortzea, eta are plazera handiagoa plaza hau baliatu alizatea, inguru hau zuekin partekatzeko, ezta? Horre gonbidapenean ikusiko zenutenez, izenburua, ikasle euskaldun eanistunak, zergatik, zelan, nola, azken finean, iruditzen zaigu, hezkuntzaren gaia, beti dago pilpilean, baina gaur egun, ikusten dugu, hainbat erpinetatik, edo hainbat konturengatik, gaia honek garrantzi handiagoa hartu duela azken urteotan, ezta? Bestetik esan nahiko nuke, ama inguru honen atzean, kontseilua dago, baina esmerrakutu nahiko nuke, kontseiluan hezkuntza sektorea osatzen duten bazkideak daudela, bazkide horiek Euskal Herriko ikastolak, Euskal Herriko ikasleen gurasoen elkartea, sortzen, kristau eskolak eta ikasi daudela, alegia beraiek egoki ikusi zuten, alako mai inguru bat antolatzea, orduan, beraiek ere,
kontseiluko kide dira, baina kontseilu zen ere eskerrak, halako aukera hau jartzeagatik. Bueno, esan bezala, ikasle euskaldun aniztunak nola bere garaian kontseiluak proposamen bat egin zuen horren inguruan, eta esan bezala, gai honek sokamuturre asko dauka. Eta gaur saiatuko gara, sokamuturre horiei eusten, eta aldala hainbat elementuri erantzunak ematen, ez? Ni oso laburpen txikia ingo dut, apur bat zergatik sortu zen ikasle euskaldun aniztunen prozesua, nolabait gaiari hasiera emateko, ez? Egin behar dugu 11 urte atzera, egia da, gurean, zegoela, apur bat ereduek ze emaitza ematen zuten, hori guztia bagenekien, baina egia da, 2005an, Eusko Jaurlaritzako ISE institutuak, nolabait, txosten bat atara zuen, txosten horretan agertzen zen, derrigorezko bigarren hezkuntzan, zein zen ikasleen hizkuntza gaitasuna, B2 maila Europako markoen arabera, mailori ebaluatu zitzaien, eta, horri ikusten zen, nolabait berretxe egin zen modu zientifikoago batean, ordura arte denok bagenekien, zein zen ereduek zein puntutaraino euskalduntzen zituzten aurrak. Egia ere bada, nolabait Pandoraren kutxa ere zabaldu zela, bazegoelako azterketa zientifiko bat, non azterketa horrek esaten zuen, ikaste ereduek zenolako emaitzak ematen zituzten, eta orduan horre jasotzen zen, zenolako aldaketa eman beharko lirateken. Garai hartan, kontseiluak lankidetza hitzarmen bat zeukan Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailarekin, eta hezkuntza sailak berak abiarazi zuen elebiko ikaste ereduen azterketa. Kontseiluari ere eskatu zioten bere ekarpena egitea, eta guk, nola ez, gure bazkideekin, lehen aipatu ditudan bazkide horiekin, gure azterketa egin genuen, ezta? Ikuspegi juridiko legala, ikuspegi solinguistikoa, ikuspegi psikolinguistiko eta glotoidaktikoa, eta ikuspegi operatiboa. Eta horrekin guztiekin, ondorio batzuk atara genituen. Hortaz, ikusi genuen, geneukala orubea, eta kontuan hartuta, gure bazkide hauek, ikasle euskaldun eleanistunak sortzen, eskarmentu handia segatela, alegia, etzala gauza berria, gure ikastoletan, eskoletan, ikastetxeetan, honezkero ikasle euskaldun eleanistunak sortzen zirela, erabaki genuen proposamen hori prestatzea. Proposamen horrek, bere prozesua pasatu zuen, eta 2007an, bazkide horiek, kontseiluaren bidez, proposamen hori publiko egin zuten. Tamalez, proposamenak ez zuen jarraitu beharreko, ibilbidea jarraitu, alegia, hor, beste batzuen esku geratu zen proposamen hori, horren implementazioa benetakoa izateko. Eta egia da, kontseiluak ordutik ere, proposamen hori osatzeko bestelako ekarpenak egin zituela, hizkuntzaren erabideari dagokionez, hizkuntza proiektu dagokionez, eta bar. Hala esan bezala, gaur ez da nire hitzartzerako eguna, eta agian, orain esan dakotik abiatuz, hemen badakagu Arantza Urbe izan zen ikasle euskaldun eleanistunak proiektua koordinatu zuen pertsona, alegia bera izan gure bazkideekin, hainbat aditurekin, hori ere aserbaratu nahiko genuke, gure bazkidez gain hainbat adituk ere parte hartu zutela prozesuan. Torrexegatik, lehenengo galdera Arantzari zuzendu nahi diot, bakigu, prozesu luzea urtebete edo gutxez urtebetekoa izan zen, segurki ere neketsua, era hezkuntzako eragile garrantzitsuenek hartu zenuten hor, baina azkenean lortu zenuten proposamen bat adostea. Eta galdera agian horri lotu alitzateke, zein dira ikasle euskaldun eleanistun proposamen horren gako nagusiak, horren testu ingura edo gurekin partekatza izabesteke eskaera. Arratsalde on denoi, eta ezertan baino lehen, hasi aurretik, eskertu nahi dut Martin Ugalde Foroari eta baita ere kontseiluari, mahai inguru hontan parte hartzeko luzatu didan gomita. Ikasle euskaldun eleanistunak sortzen proposamenaren gako nagusiak azaldu aurretik, nahiko nuke lan hau egin genuen garaian, zegoen testu ingurua pixkat aipatzea. Ikasteredua gainditzeko proposamena egiteko eskaria luzatu zigutenerako, ziren 30 bat urte eskoletan A, B eta D ereduak indarrean zeudela. Ordurako egiten ari ziren ebaluazioek, ikerketek eta baita eskarmentuak ere esaten ari ziren eredu horiek ez zirela baliogarriak ikasleak euskalduntzeko, agortuta zeudela. Ordurako euskalgintzak aspalditik salatzen ari ziren, eskoletatik ateratzen ari zirela 16 urteko ikasleak eta ez zutela euskera menperatzen edo gutxi menperatzen zutela.
derrigorrezko hezkuntzan urte luzeak egiten zituzten euskera ikasten, baino eskolatik ateratzen zirenean ez zuten nahiko euskera maila lortzen. Beraz, bazegoen nolabaiteko ezin egon bat jendartean gai honen gainean. Bestalde, garai hartan Europako mugak lausotzen ari ziren, jendarteak geroz eta eleanitzagoa eta kulturanitzagoa bilakatzen ari zen, eta garai hartan ere finkatu zituen hizkuntzen Europako erreferentzia markoak hizkuntzak irakatsi eta ikasteko irizpideak eta orientabideak. Ondorioz, hizkuntzen ezagutza neurtzeko mailak ezarri ziren, eta hainbat hizkuntz trebetasuna kontuan hartuta. Behar bada, gaur egun orduan baino ezagunagoak diren mailak ezarri zituen A1, A2, B1, B2, C1 eta C2 mailak hain zuzen. Eusko Jaurlaritzak proposamena egiteko eskaria egin zigunean 3 arlo kontuan izateko eskatu zigun. Lehenengoa zen etapa eta ziklo bakoitzan hizkuntzen arteko denbora banaketa, bigarrena zen hizkuntza proiektua aberasteko ikastetxe guztiek izan behar dituzten prestakuntza askotarikoak, eta azkena 3. B2 helburua egoki neurtzeko ebaluazio tresnaren diseinu bat egitea eskatu zigun. Lan esparru gisa derrigorrezko hezkuntza definitu zigun, hau da, 6 urtetik 16 urte bitarteko ikasleen adintarte hori. Baina berehala hartu ginen, proposamena eraginkorra izan zedin eta erdietsi nahi ziren helburuak sendotasun handiagoz lortzeko, derrigorrezkoa zaratagoko hezkuntza kontuan hartu behar genuela. Horregatik, gure proposamenean, derrigorrezko hezkuntzaz gain, begiratu genion gaur hezkuntzari, 0-6 urte bitarteko umeen hezkuntzari, eta baita ere irakasle gaien prestakuntzari dagokion hezkuntzari, batzuk aipatzekotan. Euskal Autonomia Erkidegoan hizkuntzak irakatsi eta ikasteko markoaren legeak agintzen zuen derrigorrezko eskola amaitzerakoan ikasleek 2 hizkuntza ofizialetan maila ona lortu behar zutela eta gainera atzerriko hizkuntza bat edo 2 ere menperatu behar zituztela. Baina ezin dugu ahaztu 2 hizkuntza ofizial horietako bat gutxitua dela euskera. Ondorioz, lan hau egiteko hainbat zientzia disiplinetatik begiratu genuen, adibidez, glotodidaktikatik, psikolinguistikatik, soziolinguistikatik eta baita ere soziopolitikatik besteak beste. Horregatik, gure proposamena ehundu genuenean, jo genuen Mari Jose Azurmendi, Felix Etxeberria, Paulo Iztueta eta Matilde Sainz adituen gana, eta haien ekarpena jaso genitun ere gure proposamenean. Ordura arte A, B eta D hizkuntza ereduen sistemarekin, euskera gutxiago zeukaten ikaslei, eskola euskera gutxiago eskaintzen ari zen. Eta hori izan zen akaso gure proposamenaren gako nagusiena. Izan ere, ikerketek esaten zuten, euskeraz zenbat eta denbora gehiago eskaini eskolan, ikasleek geroz eta euskaldunagoak ateratzen zirela eskolatik. Aldiz, zenbat eta denbora gutxiagoan aritu euskeraz eskolan, ikasleak gutxiago euskalduntzen ziren edo ez ziren euskalduntzen. Horregatik, erabaki genuen, gure proposamenean, argi utzi behar genula euskerari lehentasuna eman behar zaiola eskolan. Behintzat, hizkuntzak irakatsi eta ikasteko marko berriak ezarri duen helburua, lortu nahi bazan. Horregatik, gure proposamenean, ikas maila guztietarako, etxetik euskera zekartzan ikasleentzat mantentze eredua proposatzen genuen, eta etxetik euskera ekartzen ez zuten ikasleentzat murgiltze eredua proposatu genuen. Euskerari eskaini beharreko denbora ez gain, horrez dago denbora bakarrik etzan gakoa, proposamenean denbora horren kalitateaz, hizkuntzen arteko harremanean eta ukipen legean, alde afektiboan, motivazioan, identifikazioan,
eragintaldeen antolaketan, metodologian, elkarrekintzan, hezitzaileen prestakuntzan, prozesuen ebaluazioan eta abar, ipini genuen arreta. Proposamenean, hizkuntzak irakatsi eta ikasteko markoaren garapenerako hainbat proposamen aurkeztu ziren, atalka zehaztuta eta multzokatuta aurkeztu ziren, eta atal bakoitzean proposamen horien nondik norakoak argudiatu zian. Argudio eta proposamen guzti horien artean, 10 ardatz azpimarratu nahi izan genuen gure ustez, ikasleek derrigorrezko eskolaldia amaitzen dutenean, euskaldun eleaniztunak izateko bidean, erabakigarriak direlakoan, gure ustez. Eta esango nuke, hoiesek direla proposamenean dauden gako nagusiak. Ardatz horietako bat, diskurtsoa zan. Diskurtso horretan, eleaniztasunaren izaera eta ezaugarriak jendarteratuko dituen diskurso bat zabaltzearen beharra ikusi genuen. Hizkuntzen irakaskuntzaren eta ikaskuntzaren planteamendu berri horretan, euskerari lehentasuna ematearen abantailak eta alde onak azpimarratuko zituena. Bigarren ardatza ikastetxeko hizkuntza proiektua antolatzea izan zen, eta horren barruan hizkuntza normalkuntza plana zehaztea. Horretaz arduratuko zen arduradunaren lanpostuarekin eta zegozkion bitartekoekin. Eta gainera, iritzi genion plan hori preskriptiboa izan behar zuela. Hirugarrena, ebaluazioa arduratuko zen fundazio bat sortzea proposatzen genuen. Beste eginkizun batzun artean, B1, B2, C1 eta burutu daitezkeen gainerako proben prestakuntza eta kudeaketaz arduratuko zena. Gure proposamenean ere proposatu genuen fundazio horren osaketa eta abar. Eta eskatzen genuen, proba horien emaitzak publiko izatea fundazio horren bidez. Laugarren ardatza, aurre ebaluazio glotodidaktikoa deitu genuena izan zen, eta hori izango zen, aurrezkuntza amaieran, hau da, ikasleek 5 urte dituztenean, ikasle bakoitzak, hizkuntza bakoitzean ditun gaitasunak neurtzea. Zertarako, lehen hezkuntzara pasatzen danean, derrigorrezko hezkuntzara pasatzen danean, jakiteko ume horreri, zein hizkuntzetan jarri behar zaizkion indartzen neurriak edo dana dalakoak. 5. ardatza, hizkuntzen zertifikazioa planteatzen genuen. Bai ikasleei eskaintzea zertifikazio bat, bere ikasketen amaieran, eta baita ere ezigunei kontuan eukita, A, B eta D ereduen erreferentzia desagertuko zala jendartetik, eta jendeak jakintzezan, ezigune bakoitza, hizkuntza arloan nola zebilen. 6. ardatza, eskolako langile guztiak euskaldunak izatea ezinbestekotzat ikusten genuen. 7. ardatza, hezitzaileen prestakuntza diseinatzea eta antolatzea. Eta azpimarra jarri genuen ere hezitzaileen prestakuntzaren puntu honetan. 8. ardatza, eta behar bada hau ere guretzat oso gako nagusia izan zen, aurre hezkuntzan 0-6 adintarte hortan hezkuntza derrigorrezkoa ez dan adin horretan, eta batez ere 0-3 adintarte hortan, murgiltze eta mantentze ereduak sartzea. Hemen egin ziren ikerketak eta baita ere kanpoan egin ziren ikerketek erakusten zuten 2 urteko umeek gaitasun aparta dutela hizkuntzak bere ganatzeko. Orduan, ikusten genuen, benetan, inbertsioa egiten balimazan adintarte horretan, ondoren derrigorrezko hezkuntzara pasatzen zirenean ikasleek, hizkuntza aldetik, hobeto moldatuko liratekela, eta ez genukela ibili beharko, partxea jartzen, DBH-era iristen direnean, edo ja, probaien atarietan daudenean. Beste ardatz bat, irakasle eskolek, irakasle gai soilik euskaldunak prestatzea izan zen. Hau da, irakasle eskoletatik ateratzen ziren irakasle gai guztiak euskaldunak izatea.
Eta azkeneko ardatza, beharrezko bitartekoak aurrikusi eta onartzea. Eta hau, Eusko Jaurlaritzari eskatzen genion, hizkuntzak irakatsi eta ikasteko markoaren garapenerako proposamena abian jartzeko, behar ziren bitartekoak eskolaren esku jartzea. Eta, uste dut hauekin, gutxi gora bera, gure proposamenaren gako nagusiak aurkeztuta gelitzen direla. Bale, eskerrik asko Arantza. Behar izatera, gure proposamena eta horata ziren material osagarri guztiak, Kontseiluaren egunean ere badituzue eskuragai, ez? Dute, arreta handiagoz irakurtzeko. Esan bezala, Arantzak egin zuen koordinazio lan hori, eta horre lehen aipatu dut, bai ikastolak, EIGE, Sortze, Kristau Eskolak eta ikasik parte hartu zuten. Eta, horregatik, hemen bigarren gonbidatua Bele Arizna Barreta dugu, Euskal Herriko ikastoletako zuendari pedagogikoa. Eta lehen esan dut, bazkidoie basekatela eskarmentua, ikasle euskaldunean iztuna sortzen, ikastoletan, ikastetxeetan eta eskoletan, eta, egia da, bazkena markadetan, ikastolek ere, belaunaldi berri euskaldunean iztunak sortzeko, horren alde egin duten lanare asimarratzekoa dela. Eta egia da, ingurumari horretan, alegia, Kontseiluan proiektu hau prestatzen ari ginean, ikastoe elkarteare ari zala beraien hizkuntza proiektua osatzen, ezta? Prozesu horri osatzeari ekin zion, eta hortik ere etorri zan beraien ikastoleen hizkuntza proiektua garatzeko gida. Eta egian ikabeli luzatu nahi nikoke galdera hortik ebideatuko nikoke, ezta? Horre zein dira, zein izan beharko lirateke hizkuntza proiektuaren ardatz nagusienak ikasle euskaldun eleaniztunak bermatuko baditugu. Arratsaldeon, eta ikastolen elkartearen aldetik ere eskertu aukera hau hemen egoteko eta gure planteamenduaren azalpenak emateko. Galdera ona da. Zein dira edo izan beharko lirateke ardatz nagusienak. Nik gehiago zentratuko naz apur bat guk egindako ibilbidea. Ze ardatz edo ze ondorio atera ditugun, eta ondorio horiek atera gala baieztatu edo doitu egin ditugu gure planteamenduak ordutik ona. Egia esan, 2009koa da, Paulek esan duen bezala, ikastolen hizkuntz proiektua, planteamentua. Ez gida bakarrik, horrek gero azaldukoan bezala bi aspekto berizten ditu, alde batetik markoa, eta gero bai, bigarren zatian gida. Dokumentuak berak ondo berizten duen bezala, alde batetik markoa, baina bestetik gida, ja praktikan ikastola bakotxak bere hizkuntza proiektua garatzeko eta aurrera eramateko. Eta hori askoz ere zehatzagoa da ereduekin eta bar. 2009 ipini dugu hor referentzizko datu bezala, edo fetxa bezala, baina egia esan, ja, 60-80 hamarkadan, ja, elebitasuna ardatz duen planteamenduan ari zirela ja ikastolak lanean, ezta? Euskarazko hezkuntza, ume euskalduna nahi erdaldunentzat, nahi erdaldunentzat, eta gero, euskararen sustapena ikastoletatik, barruan noski, eta bai, ikastolatik kanpo ere. Pixka bat hor, 80garren hamarkadan, ja, ematen da jauzia eleaniztasun planteamentura. Orduen, elebitasunetik eleaniztasunerako jauzia hizkuntz proiektuaren beharra dakar ezinbestean. Gure ikusten gendun behar hori. Eta ja, ikastolok 1981an, dokumentu hau izan baino desente lehenago, abian jarri genuen ja eleanitz proiektua, ikastolen eleanitz proiektua. Gaur egun, gure ikastola gehienetan, euneko esango nuke, aplikatzen dena, bere evoluzioa izan digordutik ona, baina aplikatzen jarraitzen dena. Eleanitz proiektuaren xedea zen eta da, euskara ardatzat duen eleaniztasun egitasmoa uztartu eta orekatua garatzea lau hizkuntza barne dituena. Hori da, definizioa eta asmoa eta planteamentua horra bideratuta daukagu. Labait, argi eukita euskara ardaz duen eleaniztasuna, baina uztartuz eta modu orekatuan landuz lau hizkuntzak barne hartuz. Lau hizkuntzak, baina lehen
Arantxak aipatu du, momentu horretan referentziazko marko bezala, Europako hizkuntzen referentziazko markoa, guretzat ere garrantzizkoa zan, eta da, oraindik ere. Eta ez dakigu, administraziotek egiten dienean planteamentuak, hezkuntzarako planteamentuak hizkuntzarroan, zergatik dagoen horrenbeste beldur, zehazteko, zeintzuk diren, 16 urterekin gutxienez, derrigorrezko eskolaldia bukatzerakoan, zein izan behar duen hizkuntzari dagokionez, irteera profila. Eta argi esan, zein dan hizkuntza administrazioaren ikuspegiti behintzat, hizkuntza bakotxean lortu beharreko profila. Guk hori markatuta daukagu eta argi gainera. Eta hemen bertan ere, ikastolen hizkuntza proiektuan ere horrela daukagu. Derrigorrezko eskolaldia bukatzerakoan, 16 urterekin, gogoratu ja, 82ko euskararen normalkuntzarako legeak zer esaten zuen. Derrigorrezko eskolaldia bukatzerakoan, eta 14 urterekin bukatzen zen orduan, zer lortu behar zen. 16 urterekin orain ipinita ere, badirudi oraindik bildur garela argi esateko zer lortu behar dugun. Guretzat, euskera eta gaztelanian, B2 da referentzia, inglesean B1 eta frantzesean A2. Hori, noski, hegoaldeko planteamentuan, esango nuke, EAEn eta Nafarroan. Iparraldean, alderantziz bihurtzen da frantzesa eta gaztelaniaren arteko relazioa. Orduan, bueno, hor argi zehaztuta geratzen da, eta horra begiratu dugu ikastolo gure hizkuntz proiektua definitzerakoan eta bitartekoak eta bai plangintza zehazterakoan. 2000 urtetik aurrera, oinarrizko dokumentu bat landu zen, eta apurka-apurka zabaltzen joan ginen ikastoletara. Ez ikastola guztietara golpean, baizik eta prozesu bat jarraitu zen hor, 2000-tik 2009-ra. Eta prozesu horren bukaeran, sortzen da ikastolen hizkuntza proiektua deitzen den dokumentu hau, markoa eta gida dena. Baina hor prozesu bat dago. 7 urtetan zehar, apurka-apurka, talde ezberdinak martxan ipintzen dira, lehenen urtean 2002an uste dute 11, horren urtean 10, 7 progresiboki, eta pixka bat ikusiz eta hortik elikatuz, ekarpenak eginaz, gero izango dan 2009ko ikastolen hizkuntza proiektua. Ikastolen hizkuntza proiektua bi alde ditu, lehen esan dudan bezala, alde batetik markoa eta bestetik gida. Markoari dagokionez, bueno, noski, koherentzioa pilatu behar gendun ikastolak bere izaera eta ereduan dituen berezko helburuekin. Eta hor, goratu, euskaldun eleanitzak estea, euskaraz bizi eta lan egitea, eta euskara eta euskal kultura sustatzea. Ikastolak bere izaeran eta ereduan definizio hori dauka, pintzat, hizkuntza eta kulturari lotutako helburuetan. Euskaldun eleanitzak estea, euskaraz bizi eta lan egitea, eta euskara eta euskal kultura sustatzea. Eta hortik abiatuta, printzipio edo izaera eta eredu horrekin koherentzian planteatu gendun hizkuntz proiektua. Eta proiektu hori definitzerakoan nolabait euskaldun eleanitz konzeptua bera ere definituz joan ginen. Konzeptua bera ere. Zer da euskaldun eleanitza? Guretzat, 3 ezaugarri behintzat, euskara bizitzako egoera guztietan modu egokian erabiltzeko gai direnak, euskararen aldeko hautua egiten dutenak, eta beste hizkuntza batzuk erabiltzeko gai direnak. Planteamentu horrekin, definitze joan garen horrean, euskaldun eleanitz konzeptu hori horrela definitu dugu. Eta zer da orduan hizkuntza proiektu hau? Hizkuntza proiektu hau esan du proiektu bata, plangintza bat, baina hizkuntza guztiak hartzen dituena eta eremu guztiak. Hizkuntza guztiak eta eremu guztiak. Eremuak aipatzen dugunean, azken baten hau da aterki bat bezala, eta bi erdi izango ditu, alde batetik eremu pedagogikoa, baina bestetik eremu instituzionala. Eta eremu guztietan eragin behar du hizkuntza proiektu honek. Eremu pedagogikoa noski, gela barrukoa, alde batetik kudeaketa pedagogikoa eta interakzio didaktikoa, hor sartuko litzateke hizkuntza erabiltzen eta hizkuntza erabiliz, metodologia egokiak, eta beste arloetan ere hizkuntzari ematen zaion tokia eta gero gelaz kanpoko eremua, beste bat izango litzateke eremu pedagogikoan, eta eremu instituzionalean alde batetik, eraketa eta barne harremanak, bai ikastetxean bartan, bai familiarekin, eta gero inguruarekiko eta gizartearekiko harremanak. Eremu guzti hauetarako plangintza bat beharrezkoa ikusten gendun, planteamentu koherente bat, hizkuntza proiektu koherente bat garatzeko. Hau da,
marko bat, baina plangintza bat bai. Hori gero ikastola bakoitzak bere hizkuntza proiektu propioak garatu ahal izateko. Eta plangintza horretan kontuan hartuz 4 hizkuntzak eta baita 2 eremuak, bai pedagogikoa, bai instituzionala. Azkarrago joango naiz, plangintzari dagokionez zer eskaintzen diogu. Alde batetik plantamendu orokor bat. Plantamendu orokorrean jartzen ditugu eremu hauek. Pedagogikoa, instituzionala, pedagogikoan agertzen dira aipatu dituen biak, gela barrukoa, kanpokoa, eta bestean antolaketa komunikazioa eta gizartea, eta gero bestean jartzen dugu hizkuntzak. Hizkuntza bakoitzak zein eremutan nolako pisua aukiko duen eta ze irizpideren arabera. Hori markoak eskaintzen du. Gero, egoera, ikastola bakoitzaren egoera, kontesto, testuinguru soziolinguistikoa eta bar kontuan hartuta, hori irizpide horiek aplikatuko ditu eta garatuko du bere hizkuntze proiektu propioa. Baina, planteamentuan hori argi ipintzen dugu pisu espezifikoa emanez batez ere, zein irizpideren arabera. Esate baterako, argi dago, euskara hizkuntza nagusia eremu guztietan izan behar duela, hori abia puntua. Baina hortik aparte, ze tokia dauka gaztelanirak, olako egoera eremu bakotxean. Ze irizpideren arabera. Atzerriko hizkuntzak gelaz kanpo. Ze irizpideren arabera erabiliko dugu. Gela barruko lana indartzeko, horretarako, bai, beste zerbaitetarako, beste helburu batzuk ere, irizpide batzuren arabera hartu zera. Eta hemen egiten dana da, lagundu irizpideak esplizitatzera ikastola bakoitzari. Bigarren marko horrek eskaintzen dion beste proposamen eta gela barruko hizkuntzen plangintza. Gela barrukoa, ja. Sartzen gara eremu pedagogikoa, gela barrukoa. Zergatik, hombre, darotakigu funtzeskotasuna hor badagoela, ez? Hemen egiten duguna da, planteamendu bat alde batetik, 3 urtetik hasita, hemen 3 urtetik hasi ginen gu, hau planteamendu egiterakoan, etapaz etapa eta mailaz maila, eta bestalde adina, kasu bera da, eta bestaldean, euskera, gaztelania, inglesa eta frantzesa, ze presentzia aukiko duen gela barruan. Hizkuntza bera lantzerakoan, zein izango dan gutxienezko ordutegia. Gutxienezkoa. Eta gero, hortik aparte, noiz hasten dan, ze pixu aukiko den, eta hortik aparte, ze trataera izango duen hizkuntza horretan beste gai batzuk ikasterakoan. Baina beti ere argi aukida, euskera ardatz nagusi bezala. Euskaran ardaztutako planteamentua. Eta hori nabaria da, edozein kasutan, proposamen honek eukidituen konkrezio ezberdina kontuan hartuta gure ikastola guztietan ere, aztertu dugu, ebaluatuta dago, eta euskerak hartzen du 75%. 75%. Gaztelaniak 9%, inglesak 12% eta frantzesak 4%. Orduan, 4 hizkuntzak, eremu guztiak, irizpideak planteatuta, baina azkenean euskera ardatza duen planteamendu eleanitza. Eta gero hortik aparte ja, bigarren zatia izango litzateke, bigarren zatian eskaintzen dana, askoz ere zehatzagoa, ikastola bakoitzak bere plan hizkuntza proiektu propio egiterako gida. Bueno, labur esango dut, hizkuntza proiektua garatzeko ibilbidean planteatu gendun 5 urteko prozesu bat. Ikastola bakoitzean, 5 urteko prozesu bat. Urratzez urratz zehaztuta, urte bakoitzean 5 urratz, 5 urteko prozesu bat. Bueno, holan argi izateko, bi alditan banatuko nukenik. Lehenengo urtea funtzeskoa, lehenengo ikasturtea funtzeskoa, lehenengo urratza, noski, hausnarketa eta sozializazioa, nolabait behar hori sentidu arazteko hezkuntza komunitate osoari, ikastola bakoitzaren hezkuntza komunitate osoari. Bigarren pausua, lehenengo ikasturte horretan, esku hartze eremu guztietan zer egiten ari garen, zer egiten ari gara, momentu honetan, diagnostikoa, eta ondoren plan estrategiko bat. 4 urterako plan estrategiko bat. Hori lehen urtea bukatzerakoan, lan hori eginda eta ja plan estrategiko bat. Lehenengo urte honetan funtzeskoa da hizkuntza proiektu taldeak egiten duen lana, eta irakasleriak gehiago parte hartzen du diagnostikoa. Baina batez ere hor motora eta nukleo fuertea izan ziren hizkuntza proiektu taldeak ikastola bakoitzean. Bigarren ikasturtetik aurrera, bueno, hor dago 4 urteko ziklo bat, urteko plana aurrera eraman, ebaluatu eta urrengo urteko plana idatzi. Baina aldi berean, elikatzen joan, hasieran egin dugun hizkuntza proiektuaren lehen planteamentua. Eta 5. ikasturtearen bukaeran, olabait ja, plan estrategiko, bueno, sendoago bat idatzi eta auki analizateko.
Eta ateratako ondorioak, bueno, ondorioak edo nolabait printzipioa bihurtu direnak, momentu honetan. Ondorioak atara ala, sendotuz edo gure printzipioak. Hau botako dotolan, eta behar bada, eztabaidarako bebai. Kalitate honeko euskal hezkuntza garatzeak ezinbestean eskatzen duela euskara eta euskal kultura suspertzea eta sustatzea, hori argi dago, baina inguruko hizkuntza nagusiekin edota nazioarteko lingua frankarekin leian jardunez gero ez dagoela helburu horiek lortzerik gaur egungo munduan. Zer esan nahi du? Hizkuntza plangintza ikuspegi zabalago, malguago eta inklusibo batetik planteatzearen beharra. Beste aspektu batzuk konfirmatu digute garrantzizkoa dela aipatutako eremu guztiak kontuan hartutako hizkuntza planak egitea. Eta, bueno, amaitzeko esango nuke, bueno, momentuz guk horrekin jarraitzen dugula, plan horrekin, egokitu dugu, kontuan okin behar dugu, 2009-tik ona, aurretik hasi ginduen prozesua, baina euskal kurrikulumaren garapena aurrera eramaten ari garela. Bai, ikasmaterial gintza sortuz, baina horretarako prestakuntza eginaz. 2009-ko hizkuntza proiektuan agertzen den planteamendu hori, momentu honetan aztertzen eta berridazten ari gara. Berridazten ari gara. Sendotu egiten da orduko planteamentua, bai egin dugun, bai kanpo ebaluazioak eman diguten emaitzakin, bai geuk espreski egin dugun ebaluazio bat Euskal Herriko Unibertsitatearekin hitzartuta, eta beste printzipio bat argi dagoena da, planteamentu hau ezin dela aurrera eraman, ez badago atzean, ikasmaterial gintza koherente bat, eta ikasleen prestakuntzarako proiektu sendo bat. Bi elementu klabe. Diseinua, proiektua, gida gintzak ikastola bakoitzaren hizkuntza proiektua, baina ezinbestean hori gauzatzeko ikasmaterial gintza koherente baten beharra. Hor apostu fuerte egiten ari gara. Eta ezinbestean prestakuntza plan bat ere, sendo bat. Eta amaitzeko, momentu honetan esan dut pixka bat euskal kurrikularen dinamika sartzean, bueno, egiten ari gara ja, DBH-ko kurrikuluna gauzatu dugu ja materialetan, lehen hezkuntzakoari heldu diogu ja, esperimentazio bat egiten ari gara zigarren mailan, eta, bueno, zertan ari gara, hizkuntzen kurrikulum bateratuan urratsak ematen. Horrez ere esan nahi du, bizitzako adin horretako aurrak eta gazteak eta gerora bizitzan izango dituen egoera eremu eta egoera ezberdinetan, bai eremu personalean, sozialean edo akademikoan eta gero lan eremuan, zeintzuk diren eremu bakotxean idatziz eta hauz ikasle batek kudeatu behar dituen egoerak eta horra bideratutako planteamentua. Hizkuntzen kurrikulum bateratua deitzen diogura, eta horretan ari gara momentu honetan. Esan nahi dut, indarrean eta jarraitzen dugu hizkuntza proiektuarekin, baina azken urte hauetako gure planteamentua berri idaztera ekarriko gaitu pixka bat horko hainbat aspektu. Eskerrik asko Abel, zuen proposamena ardatz nagusienak azaltzeagatik. Apo bat, lehen esan bezala, proposamena aurkeztu egin zen, bere ibilbidea, tamalez hor, esan egon honen atzean, erabaki politiko ausartik, proiektua bere horretan garatzeko, baina bai, 2013 urtean, sortzen elkartearen bidez, bere bai, planteatu zuten, zaukera egon ziteken, ikasle euskaldunizunak proposamen hau alzala, ikastetxe batzuetan aplikatzen hasteko. Lehen Arantzak aipatu du, horrain bat ardatz aurreikusten ziren, ardatz asko erabaki politikoen ondoriozkoak dira, alegia ez daude gure esku, baina, bai Aitor ikastola eta bai Dimako herri eskola, nola izartu ziren, esperientzia pilotu batzuetan, ikasle euskaldunizunak sortzen proiektu hau nolabait aplikatzeko. Horrexegatik gure, hirugarren gonbidatua Julen Etxeberria da, Aitor ikastolako zuzendaria, eta momentuetan bera koordinatzen ikasle euskaldunizunak sortzen proposamenaren egokitzapena Aitor ikastola. Orduan, behantza galeraneko sinpleak dira lehenengo buelta honetan, ez da, bai, segatik momentu batean, Aitor ikastola bezalako ikastetxe batek erabaki zuen proiektu honetan murgiltzea, eta oain arte, urte batzuk igaro dira, esperientzia pilotua abian jarri zanetik,
Eta, zenolako ekarpenak egin dizkion ikastetxeari eta berez, ikasleak euskal elezunak sortzeko prozesue horri. Txaldeon eta eskerra bat sortzen elkartenatik ere gonbidatuak izan gehalako gaurko zaiora. Ikastolako gai izarra izan da beti hizkuntzen transmisio gaia, sorreratik. Zonalde bakoitzeko berritzegunetatik irakasleen artean formazio saietarako laguntza jaso genuen lehen aldian ere, oin dela ez dakit zenbatezan, 25 urte o 25 urte ere, lehenengo gaia hori hartu genuen hizkuntza proiektua egitea. Euskera beti izan bada ere ikastolako abiapuntuko hizkuntza, ez genituen gaztelera eta inglesa baztertzeko asmorik ere. Eta, inglesaren kasuan, abelek esan duen bezala, gure ikastolako sarekoak izanik garai hartan, lehen Artigaleo deitzen zitzaien proiektu hori martxan jarri genuen, eta horrekin jarraitzen dugu. Eta gaztelerarekin ere, egia esan ez diogu, egia esan behar badugu, gure auzoan ez dugulako beharrik ikusten da, hirugarren mailatik gora azten geha, eta horrela jarri genuen hizkuntza proiektuan da gaur egun, horrela jarraitzen dugu. Orduan, hizkuntza arloari, beti ahalik eta entzuten genituen, edo ahalik eta ikastoro gehienetara joz, hobekuntza gehien txertatzen saiatzen ginean, hizkuntza normalkuntza planetan ere parte hartu izan genuen behin da berriro, diagnostikoak eta urtetako planak antolatuz. Hala ere ikastolatik egindako saiakera hauetan ikusten genuen, euskararen erabilera etzala guk nahi genuen bera, ez? Euskaren ezagutza maila bermatua ikusten genuen, ikasleengan nolabait ere bermatua ikusten genuen, eta gero ikastolara etortzen ziren gurasoak ere, euskara erabiltzeko gaitasun handiagoa zuten arren, ez genuen ikusten gure ikasleak erabilera maila hori, euskararen transmisioan, hizkuntza baten transmisioan lagunduko duen erabilera horrek, ez dakit, igoera nabarmenik zuenik. Alderantziz, kezkatua ginean, zotezan kontrako jarrera ikusten. Horren zergatia, iturri eta eraskotakoa zelakoan geunden, herritarroien militantzia gutxixeago, hizkuntzari dagokienez, gaztelerazko telebista digitalaren indarrak, hizkuntzaren euskararen prestigio eta estatus ahula, kalean ere erabilera eskasagoa sumatzen genuen, denak izango zuten zer esana, baina neurri batean ere uste, baina gauza bat adieraz genezaken, eta horri heldu genion proiektu hau hartzerakoan. Ezin dela euskara eskolara mugatu eta honengan ardura guztia jarri hizkuntza bat bere osotasunean garatu ahal izateko. Euskara da beste balore guztiekin ere horrela gertatzen da. Eskolatik kanporatu egin behar genuen. Orduan, ordura arte ikastola barruan egiten genitun lanak, eta bera auzo mailan betiko korrika, besteko lako planteamendu guztietan hartzen genuen parte, baino, eta gurasoak implikazio ganatzeko ere ekintzak egiten ziren, baina ez hola era sistematiko batean, ez? Orduan hau dela eta, beti nik bide lagun eta kide garen sortzen elkartearen gandik gonbidapen jaso genuen, eta ezin hobeto txertatu genuen gure nahiarekin. Elaniztasunaren konplexutasuna ikusirik, eskola instituzio mailatik haratago doala ikusi genuen, eta eskaintzen zitzaigun proposamen honek puntu hau ere irekiagoan lantzeko aukera ematen zigun. Bestalde gure hezkuntza proiektuko punturi garrantzitsuenari egiten zion men. Hau da, euskara izango zela, bermatu beharreko lehenengo hizkuntza, eta hortik abiatu beste hizkuntzen garapena bultzatzeko. Lanketa honetan, babesa eta ziurtasuna emango ziguten elkarteak ikusten genitun. Sortzen, Euskara Kontseilua, Luiar Fundazioa, garai hartan behintzat gurekin zan. Ez genuen ikusi aukera hori aztertzeko edo txandapasa egiteko txandapasa egiteko modukoa zenik. Orduan, klaustroan aztertu zen gaia, eta eskola kontseiluan ere bai, eta baiatzan man genion jasotako eskaintzari. Eta horrela, Dimako eskolarekin batera, lanari ekin genion 2012-13 ikasturtean. Eta ez arantxak bergoro arazi digune 10 ardatzoiek betetzen zialako,
ahaleginak bebetik hasi eta gorantze, ez ditzen goratzen danak, eta zaten, bueno, zertan sartu geha. Orduan, jarraian, 2012-13 ikasturtean jarraipen bilera gunea sortu genuen, eta lanean hasi ginen egin beharreko lan guztia zehaztu asmoz, eta jarraipen bilera horietan biltzen zinen lehen aipatutako sortzen kontseilua eta Luiar Fundazioa eta Dimako koordinatzaileak. Eta, bueno, horre, hasi izan erabakitzen, gure proiektuan nondik enora jungo zen. Emaitzak urte batzuk beranduago, 2 edo 3 urte beranduago, diagnosia egina daukagu. Ezinbesteko puntua iruditzen zitzaigun, egungo egoera ezagutzea, gure hizkuntza proiektuan abia puntua argitzeko. Diagnosia hau ikastolatik abiatu genuen, ikastolako komunitatea osatzen dugun estamentu bakoitza bere aginez, baina ikastolatik haratago joan genuela eta, hori izan gure nahia behintzat, ezin gelditu eskola inguruan bakarrik. Inguruan mugitzen zenaren inguruko diagnosia egitea ere ezinbesteko genuen. Eta horrela egin zen, auzoko eragileekin ere aurrerago azalduko den bezala. Irakasleak, Luiar Fundazioaren laguntzarekin, bakoitzak hizkuntzekiko ikastola naiz ikastolaz kanpo egin duen ibilbidea azaltzeko, eta hizkuntzen inguruan hausnarketa txiki bat egiteko baliagarri izan zen. Ikasleak ere aukeratu genituen, lagin bat ere aukeratu genuen, 5. mailako ikasleak izan zian, eta beraiekin eta Luiar Fundazioaren laguntzaz ere, harien ekarpena jaso izan zian. Gurasoak ere bai. Desiento kostazitzaigun, jendea hurbileraztea, baino, 10 hizkuntza desberdina zuten guraso talde bat ere biltzea lortu genuen, Luiar Fundazioaren txapelpean, eta bukatzeko, auzoko eragileen zerrenda egin genuen, eta han ere saioak egin genituen, diagnosi hori, auzoko diagnosi hori ere egin asmoz. Oso saio arrakastatxo izan zian, auzokoak, batez ere parte hartzea aldetik, ikusten genuelako, egiako elkarteek prestutasun handia zutela horrelako proiektu batean sartzeko. Orduan, alde batetik diagnosia dugu, eta orain, bildutako datuekin guztiekin, hizkuntza proiektu bat osatu dugu. Ez urdurarekin hasi ginean, eta ari garaia, atal guzti horiek betetzen. Batzorde eskumordo batetik pasa ondoren, badugu ja eredutxo bat. Ikusten duguna da, guk, hasiera batean 4 urteko planek gendu, ikusten da, plan honek, ez duela bukaerarik. Ezin dela, ardatzan markatu ditzakegu, baina urtetako lana da, eta gainera aldatuz doan nenean, ez dela bukatzen, ez. Orduan, momentu honetan, irakasleak, osnarketa sakona egiten ari gara, irakasleak eta langileak alde batetik, integrazio didaktikoan ari gara Mondragon Unibertsitateko kideen eskutik. Gure eguneroko laneko pasartea grabatzen ditugu, eta hauek aztertzen ditugu hizkuntzen irakaskuntzarako gakoak izan daitezkenak azaleratuz. Klaustro osoa eta langileak ere dira hizkuntza irakasleak. Ez da departamentua, danok parte hartzen dugu, eta hau lortu dugu, 2. urtean lehenengoan ez baino, hezkuntza saila berak ere proiektu bezala onartzea eta ordaintzea. Ikasleak eta gurasoak bestetik, eta hauen euskararekiko jarrerak elkarlotuz, batez ere gurasok pixka bat bere jarrera eta lotzeko ikasleekin lotzen saiatzen ari gara, eta orduan egiten ditugu ikastalo desberdinak, ez da, mugimenduzkoa, sukaldaritza, eta gero, baita ere alde hortatik, arlori lotzeko ere udalaren laguntza, ona daukagu, eta implikazioa ona da, ze Donostian sortzen diran, horrelako parketarren proiektuak, eta horrelako gauza guztietarako, laguntza zuzena daukagu. Eta, eskertu behar dugu baita ere, udala ere proiektu honetan txertatua dagoelako. Eta gero azkenik, auzoko euskara batzordea sendotu egin dugu guztion artean. Gaur egun egian, nik ez dut esaten gure zatik hasi dian, baina proiektu potoloak ditu esku artean,
bat izan like egian euskaraz bizi nahi dugulako ekimena, bueno, hor hitzan eta asko, irutsuloko hitzan eta asko agertzen da, eta bueno, hor ari gara buru belarri, eta bueno, ikasleak esartu ditugu, eta bueno, animatua gaude, eta bueno, auzo guztia parte hartzen ari da, oso ekimen politian, eta gero egia ez hitzailea edo gunea ere sortua badegu, auzotarren eta batez ere gazteen parte hartzea proiektu konkretuen inguruan bultzatu nahi diz, oin bide seguruaren inguruan edo bultzatzen ari gara. Eta, bueno, azken batean, nik uste azpimarratzeko inguruan lanean gabiltzan txapel berean aritze bidean aletxo bat jarri dugula iruditzen zaigula. Bueno, hori da ondiena. Eskerrik asko. Bueno, lehenengo buelta honetan egin dugu nolabait zein izan ziren gure proposamen ardatz nagusia, ikusi gu garaian ere Eskasolen hizkuntza proiektuak nondi jo zuen eta Jurenek egin du, bueno, zorna aplikazioaren, berak ere esan du, azken finean ardatza asko ez daude hezkuntza komunitatearen esku, erabaki politiko batzuen esku daude, baina gutxienez nola garatu da. Hala ere niko hain, bueno, bestorrikan nahiko nuke 2016ko urterlaen 28, ezta? Bere garaian ere azterketa horiek egiten zirenean, ez, bueno, dano dakigu hezkuntza baten bere eskuapen prozesuan, hezkuntza zutabea dela, arantzaka epatu dut, eta noski, proposamena egin zanean, euskara hezkuntza gutxiagotua, egoera gutxiagotuan egotea zan, bueno, arrazoietako bat, alako proposamen bat egiteko, eta beti esaten dugu ez, hezkuntza baten bere eskuapen prozesuan, hezkuntza zutabea dela, azken finean, gure hiztun berriak etorriko dira, edo guraso seme-alaben arteko transmisioagatik, helduak euskalduntzen dielako, edo hezkuntzak beranaldi berri euskaldunak ekartzen dituelako. Guk hori badakigu, baina gehia da, gurea bezalako hezkuntzen berreskurapenean nahi ez duten hoiek ere hori badakitela, eta horrexiagatik hezkuntzaren eremua izaten dela, eraso bortitzena jasotzen dituenetako bat. Ego Euskal Herriari dagokionez, argi dago, 2011an ja, LOMCE legearen mamua, horre jarri zigutela, bere garaian ere, kontxoiak ere, balako kritika gogorra egin zuen, azken finean, hori kokatzen genuelako hizkuntzaren berreskuaren prozesuaren kontrako eraso bortiz bezala, baina hori ere egia da, esan dago ja 2016an gaude, eta 2011ko abenduan izan zanen lehen mamu hori agertu zen, eta iruditzen zaigun, gaia ere hona ekartzea interesgarria litzateke, ez? Are gehiago, berriki ikusi dugu, aurreko ostiralean, Europako Kontseilukoa dituen batzordeak ere bere txostenean berariaz jarri du, nolabait ber lege hori dela, nolabait gaztelaniari indarra emateko lege bat, non hizkuntza gutxiagotuen kalterako izango da. Bueno, kontestu hori hartuta, eta agian lehenik da behin, abelia, galdera orokor bat egin nahiko nioke, ez, LOMCE hor dakagu, eta LOMCEren, ze garapena izaneteken kontuan hartuta, horrek ze eragin eta ze oztopo ekarri aldizkio euskararen berreskurapen prozesuari, edo kasuetan ikasle euskaldun leaniztunak sortzeko egin daitezken saiakerei. Bueno, espero ezagun luzero ez eukitea, baina arrisku hor dago. LOMCE eukin edo ez eukin arrisku hor daukagu. Ezin da nada, gertatzen dena da, printzipio mailan, dagoen joku zelaian, autonomia erkidegoak kompetentzia osoa ditu hezkuntza atalean, baina praktikan hori ez da gauzatzen. Bestaldeak lege organikoak ateratzeko eskugena baldin badauka, eta lege organiko horiek ez badira mugatzen lege organiko batek izan behar dituen esparruetara, hau da, oinarrizko eskubidea garatzetik eta bermatzetik haratzago ez joatea, hori da, lege organiko batek, daukagun antolamendu honetan izan beharko lukena. Eta gainera, ez da hori guk esaten dugulako, baizik eta legean bertan, lege organiko gehienek aitortzen dute gainera. LOMCE berak eta esaten du, egiten duen planteamendua dela hori bermatzeko. Hain zuzen, hezkuntza sistemaren antolaketa orokorra, titulu akademikoak, dakizuenez, naiz eta eskuduntza guztiak eukin, beti, aspekto bat, titulazioarena, beti, estatuaren esku geratzen da, eta hortaz baliatuz, hau da, homogeneizazio baten bila, egiten duena da, batez be, edukien kontrola. Eta hortik dator, konkretoki, gehiago edo gutxiago, lege organiko guztiek daukaten arriskua. Kasu honetan, iaia muturrea eraman da. Rebalidak edo dan alakoan bitartez.
Baina, karo, hori hor daukagun bitartean, karo, esaten du, irakaskuntzaren programazio orokorra. Zer da programazio orokorra? Mailaz maila gutxienezko edukiak, maila bakotxean zer landu behar dan derrigorrez esartzea, sinatzea, bueno, oinarrizkoa. Oinarrizkoa hori baldin bada, ez daukagulekurik kurrikuluna gehiago sartzeko. Edukiak izaten dira, danotakigu. Ez oraingoan bakarrik, horrekoetan ere bai. Kontuan hartu, hemen estatutua onartu eta estatutuan eskuduntza osoak agertuta ondoren zenba lege organiko egon diren. Eta lege organiko, eta hori baina gehiago, 93ko Euskal Eskola Publikoaren legearen ondoren ere, begira nolako sarraskiak egin dituzten lege organikoen bitartez. Hor arriskoa beti eukiko dugu. Izango da LONCE, izango da LOE, izango da LOCE, izango da LOCSE, kasu batzutan planteamendu pedagogikoarekin edo psikopedagogikoarekin edo danlaukarekin adosago egongo gara edo ez, baina arriskoa hor daukagu. Horren barruan jokatzen dugun bitartean, arriskoa hor daukagu. Orduan, galderari helduta, zein da lege horren aplikazioak eragiten dituen oztopo nagusiak euskeraren berreskurapenari dagokionez? Bueno, ni oso zaila egiten zait bereiztea, euskerarena beste guzti horretatik, hori esan nahi du sarrera bezala. Baina euskeraren kasuan ere, karo, gertatzen da 2011ko abendu horretatik ona, ibilbide bat egon dela. Eta ibilbide horretan eman diran adostasun batzuk edo berformulazio batzuk pizka bat lausotu egin digute arriskua, baina arriskua berdina da, orduko berdina. Orduan argi esaten zen, lehenengo, zein da euskerari ematen zaion estatusa, hizkuntza bezala, kurrikulunaren barruan. Orduan esaten zen, eta gize titulo zeukan, de libre disposizio. Orain dira, autonomia erkidegoen konfigurazioa askeko ikasgaia. Lontzek egiten duena, da hori ere, nahiko ez da, ikasgaien jerarkizazio bat. Hori oinarrizko hezkuntzan, deko mailatan behintzat ez dugu horrela ezagutu, baina bueno. Eta jerarkizazio horretan, 3. mailan agertzen da, naiz eta aitortu, hizkuntza koofiziala dela. Hau da, koofiziala bada, biak dire koofizialak. Orduan, biak bata enborrekoa bada, bestea ere enborreko izan behar da. Ezin dana onartu da, gaztelania enborreko bezala planteatzea, eta beste batzuk gero espezifikoak edalakoa, eta 3. leku baten agertzea autonomia erkidegoen konfigurazio askeko ikasgaien blokean. Hori derrigorrez eskoen behar dana, baina beste batzuk ere bai. Naiz eta gero, eta hau da ordurik ona egindar aldaketa bat, ebaluazioan honek kontuan hartzea eskatzen du. Kurru tratamiento analogo, ez dakit analogio hori noraino, baina bai. Orduan, hasieran ebaluazioko zeretik ere kanpo geratzen zen. Gero, prozeso bat egon da hor negoziaketa bat egon da. Eta negoziaketa baten ondorioz, zer onartu zaigu. Orain daukaguna, ajustatzen dela berlegera. Baina horrekin guz gara geratzen lasai. Baina bai jartzen digu goiko zabaia. Bai hemendik urrutiago ezin zarete joan. Orduan, nora zuzendu dute zera? Fokoa. Hau, gurea, onartu gurea do Euskal Autonomia Erkidegoan daukagun gaur eguneko sistema esan, ez, hau legiaren barruan dago, baina murgiltze eredu zerari ikusi dugu nola sartu giren Kataluniako hizkuntza planteamenduarekin esate baterako. Horrek, lausotu egiten du beintzapiz panorama, baina ez gaitezen utzi engainatzen. Arriskua berdina da. Paulek esan duen bezala, hemen lege honek egiten duena da, bermatu estatuko hizkuntza ofiziala. Derrigorrez, landu behar dana eta ebaluatuko dana, gaztelania dala. Eta hori, bueno, argi geratzen da, naiz eta pizkat esan dudan bezala, gaur eguneko, edo azken boletinean abenduan, 2013ko abenduan agertu izan, gero 2 urteko prozesu bat egon zan hor, eta hor egon dira joan etorri batzuk esan dugu, bueno, ebaluazioan sartzen dugu, baina, bueno, hemen geratzen zarete, gaur daukazuen ereduen planteamentuarekin, eredua mantendu, hemen esaten da, ezinbestean eskini beharko dela, eredu bat non gaztelania den hizkuntzako, instrumentala, hau da, beste ikasgaiak ikasteko zera. Eta hezkuntza administrazioa derrigortuta daude, eskaintza hori mantentzera. Eta gainera, mehatxu argi batekin. Hori, ez badute egiten, bere gain hartuko ditu, Madrileko Hezkuntza Kirol eta Kultura Ministerioa bere gain hartuko ditu egoera alakoa dela egiaztetzen ondoren kasuko hezkuntza administrazioen kontura ikastetxe pribatuetan eskolaratzeko gastuak. Hezkuntza administrazioei egiten zaien mehatxua.
Eta gainera argi esan da, ez dira egokitza joko gaztelaniaz banakako arreta ematea dakartan edo goiko hizkuntza dela eta taldeen banatzea dakartan neurriak. Orduan, ez soluzio individuala, baizik eta eredu bat egon behar dala, zare hezkuntza sisteman, autonomia erkidego guztietan, non gaztelania mantentzen den hizkuntza bezala, baina baita instrumental bezala ere. Orduan, klaro, arriskua badirudi lausotu egin dela, eta arlo honetan ez dugula ikusten, baina arriskua lehengoa berdin-berdina da. Berdin-berdina da. Eta ikastolo autoei dagokionez, guk argi daukagu. Euskeran ardaztutako eleaniztasunen aldeko autua egin dugunez, Lomcek murgiltze aukerei jartzen dien langaren azpian egoteari muzin egin, eta eredu horretan eskokatzea bereziki zaindu beharko genukela. Eta gainera uste dugu, autu hau ikastolena ez ezik, gaur egun eskola eta eskola komunitate gehienena edo osoarena guztiena, denez gero, bere garapen eta kudeak eta ezin dira hirugarren batzen esku utzi, eta Euskal Herritarrei zein erakundei ardura eta babes eskatu behar zaiela uste dugu. Baita esango nuke, Lomceren aurrean, egon dela mobilizazio bat eta bar, eta hori mantendu behar dugula tensio hori. Baina arriskua euskararen euskalduntzearen berreskuratzearen ez da etorri bakarrik lege organikoetatik. Ben bertan ere izan ditugu beste planteamentu batzuk, esain urrutira joan beharrik ez daukagu, arriskutuak izan direnak. Besteak beste, guretzat behintzat, marko hirueledun markegoa bera ere oso arriskutsua zen. Eta esaten dugunean ereduen, hizkuntza ereduen planteamentua gainditu eta dagoela, baina kontuz. Aldaketak egiterakoan, ondo baloratu beharko litzateke, gure ustez behintzat, eredu bakotxak ze emaitza ematen duen, hori argi dago, eginda daude hori, baina baita bakotxak dituen gabeziak eta posibilitateak. Eta hori kontuan hartuta egin planteamentu bat. Ni ez dit balio esaten badiate eren bat. Orduan, arriskua bai, lege organikoena argi dago. Hori, baina hortik aparte, ere, kontuan euki lege organikoak aspektu batzutan usten duela tokian tokiko hezkuntza administrazioak ere bere garapenak egitearena. Ausardia pizka batekin egindik esertxo bat gehiago. Baldin eta bitartean ez bada negoziatu ez garela mugiduko. Eskerrik asko, Abel. Lomce horren zaitez, jarraipenarekin, justo, horrekoan irakurri nuen ez, urtarria era 15 EAEko aldizkari ofizialean argitaratu zen, dekretua ez, oinarrizko hezkuntzaren kurrikuluma zehaztuta, Euskal Autonomia Erkidegoa sartzen duen alegian, baizatarren, Lomceren transposizio hori EAEko arautegian. Eta, harritu ninduten hainbat elementu ikusi nuen, ez da? Nire uste apalean, kontraesankorra dienak, gero Juleni luzatuko dio galdera. Ez hor, dekretu horrek bere, hasierako iruzkinetan, esaten du, EAEko dekretu horren arabera, Euskara izango dela sistema eleaniztun horren ardatza, Euskarak lehentasunezko tratua izango duela, baina gero, bapatean agertzen da, hizkuntza aukeratzeko askatasunaren printzipioa, eta haian hori lotzen zaio Abelek esandakoari ez, Lomcek inposatzen duen zera horri, baina gero berriz ere esaten du, zein izan behar duen ikasleen irteera profila, derrigorezko hezkuntza amaitzen dutenean, hor berriz ere agertzen da gaztelania zein euskeraz, hau zein idatziz modu egoki eta eraginkorrean komuniatzeko gai izatea da helburua, hortaz hizkuntza ereduak hobetu behar dira. Niri, honek kezka asko sortu zizkidan, esan bezala, hor badago iseik egindako azterketa, alegia hor agertzen zen zein ikasen hizkuntzen gaitasuna, orduan, kezkak, eta Julen iruestut nahi nion erantzuna ez, nik hemen atatzen ondorio da, nolabait, azken finean badirudi, dekretuaren bidez, ereduen sistema betikotzea edo ekarriko duela, eta orduan, berriz ere, zabali geratuko da, Euskaren gaitasuna egokia izango ez duten, ikasleak, edo beralaldi berriak bermatuko ditu ereduen sistema horrek,
Eta, bueno, galdera za, nola uler daiteke gaur egun oraindik ez, ikaste eredu orokortua jartzeko balintza egokiak egonda, gaur egun bai irakasleriei dagokionez, bai balintza egokia daude, eta dekretua dituen oinarri horiek kontuan hartuta euskara lehentasuna izan behar duela, eta bar, urratz hori ez egitea. Eta hori da burate, Juleni luzatu nahi nion galdera. Julen galdu egiten beste lege, eta inbeste, baina bai egia da, iruditzen zaita lonzeren, esan dituen gauztak aplikagarria diala baita ere hemen, eaen behintzate aplikatu nahi duten puntuekin. Azken batean, zuk esaten zuen bezala, ereduen politikarekin jarraitzea dakar, eta horrek guk aldarrikatzen dugun euskara izango da irakaskuntza hizkuntza, behintzate oinarrian euskara ze hori ez du bermatzen, eta nik uste hori ari garela Euskal Herriko hizkuntza eragile gehienak aldarrikatzen behin da berriro, eta hori ez du bermatzen. Zergatik aldarrikatzen dugun beste eredu mota bat, herritarren hizkuntza eskubideak errespetatuz, euskara modu eraginkorrean ikastea ahalbidetzen duen eredu bat behar degulako. Ikasleen arteko diferentzia soziokulturalak ere gainditzen laguntzen duelako alde guztetik begiratuta ere. Bizikidetzan, eta euskara tresna kohesionatzaile bilakatu behar dugu. Bakigulako gainera, euskarak ikasteak ez dira inoko kalterik egiten beste edozein arloaren irakaskuntzari. Orduan, Euskal Herri osora zabaldu behar da, euskararen normalizazioak eskatzen duen hizkuntzaren estatusa, euskara berezkoa den neurrian ofiziala izango da, ezagutu beharrekoa eta bere egoera diglosikoaren eraginez lehentasunezkoa. Dekretua Heziberrik eta ezartzen dituenak txarra bada gainera eaen, hori da, bere ezarpen eremua, Nafarroako egoera oraindik ere kaskarragoa da, Baskuentzen legeak indarrean jarraitzen duelako. Albistagietan beste zerbait ulertarazten bada ere, hor dekretun bat egongo da, baina legea nik uste bere horretan jarraitzen duela, eta hor daude eredu, pai ereduak edo indarrean ez. Eta, zuk esan duzun bezala, egia da, eaen behintzat, eta nik uste Nafarroan ere baietz, irakaskuntza, hizkuntza sistema, hizkuntza askatasunean oinarritzen dela, eta gurasoei ematen zaiela askatasun hori. Eta horrek ez duela eskolduntzea bermatzen, inondik inora ez. Eta, ez dakit, hau albideatzen duen bidea, ez dela hautazko izan behar. Azken baten eskubide bezala ez dela hori aurkeztu behar. Euskara bizitzako esparru guztietan erabiltzeko gaitasuna lortu behar duelako gure ikasleriak. Muga juridiko nagusia dugu aurrean, Abelek esaten duen bezala, dekretuak ze egingo dituzte, baina legeak dira aldatu beharrekoak, ez? Nik ulertzen dudaren arabera, eta batez ere, aipatzen duzen aipatzen den gauza bera azalduko dut, badirudi, alderdi politikoen artean, egon daitekela eineko 30 edo 40, ereduen alde eta, olako, legeen alde jokatzen duena, baina gero, ereduetan, matrikula garaia dugu, orain ere ikusiko dugu, euneko 30-40 hortatik, ez dakit, euneko 5 edo izango den gero eredu erdaldunak aukeratzen dituna. Orduan, gizarte mailan ere, hori gainditu egon beharko litzakela iruditzen zaigu. Eta aldaketa, beharrezko ikusten dugu, jendarteko partei eta arlo guztietan, langilerian, Abeleren aipatu du, sistemak euskeraz lan egin behar du, zeregin guztietan. Hizkuntza prestakuntza ez da linguistikoa izan den soilik, bertako kultura oinarritutakoa izan behar du baita ere, euskal kultura ezagutu behar du langileriak. Lekuan lekuko hizkuntza ere bai, hori erabiltzen jakitea ere ezinbesteko iruditzen zaigu, eta kontratazio guztia noski elebidunak, eta zuk erdatzoietako bat esan duzuna, magisteritzako eskoletako ikasleria guztia, euskera, elebiduna izan beharko luke, ez? Askotan gertatzen dago langilearen eskubideak gelditzen diala ikasleen hizkuntza eskubideen gainetik.
larria da esatea, baina batzutan hori gertatzen da. Gurasoak, ezagutza eta erabileraren aurrean duten konpromisoa areagotzeko bidea jarri behar dira, eredu direlako, beren seme-alaben jardunean. Eta hauen hautaketa eskubidea ez da ikasleen hizkuntza eskubideen gainetik jarria izango. Hori da, nik uste, akatsa egiten dena hasiera-hasieratik. Ikasleak, gure lanaren xede dira eta beraien eskubidea dira guztien gainean jarri beharrekoak. Ama hizkuntzaren balioa eta ekarpen azpimarratuz, euskaran murgildurik hasiko dira hasiera-hasieratik, hori da gure nahia. Eta etorkinak ere eskubide eta bete behar berbera dituzte. Eta erantzun kolektiboa proposatzen da. Bai bitartekoen eskaintzan eta baita erantzunaren banaketan ere bai. Ikastetxean inguru hurbilari lotutako hizkuntza proiektuak egingo dira, hortan ari gara, ikasle euskaldun elean hitze proiektuarekin, saiakera hortan ari gara behintzat, eta ebolaketa kualitatibo ugari egin beharko dira. Bai barrukoak eta baita kanpokoak ere, bide honean doala ikasleria ziurtatzeko. Behar bada, bitarteko gehiago jarri beharko dira emaitzen arabera, lehen Arantxak esan duen moduan, baina agian gizarteari iruzurra ekiditeko neurri gogorragoak eskatzea ere proposatu beharko genuke. Eredu batek ez badu beraien irizpidea betetzen, agian ezinezkoa izango da kentzea, baina ez dakit soberan dago momentu enten. Eta gero, eskola komunitatearen adostasuna eta lankidetza ezinbesteokak ikusten ditugu. Hizkuntza proiektuak diseinatzeko eta garatzeko. Eta ez hori bakarrik, inguruko gizartearekin eta eragileekin harremanetan jarriko da ikastetxea plan estrategiko baten gidaritzapean. Gizarteak ere euskeraz bizi behar du, ez eskolak bakarrik. Prestatu legeen inguruan. Legea azkenean borondatea dago atzean, ez? Legeen atzean azken finean borondatea eza. Ez dago bai. Bat, dekretu horrekin jarraitu ze, dute, igual horiek izan dira, lehen irakurraldian, niztez asumarratzekoak ziren elementua, baina zegoen beste bat, abere askotan eztabaidatua da, eta hau Arantxari luzatzen dio da galdera, ez? Dekretuan bertan, ez, jasotzen da, historikoki hezkuntza sistemaren esku utzi da ikasleak euskalduntzeko eta euskal gizartea euskal normaltzeko ardura nagusia. Eta dekretuak berak dio, hezkuntza sistemak benetan dituen aukeren barruan ondo bete du erantzukizun hori. Nik hor baditut bi elementu edo, eta hori komentatu nizun, interesgarri ez, horre benetan dituen aukeren barruan ondo bete du erantzukizun. Ez nik horre, segun ikuspegite egiten duzun, benetan dituen aukeran, esleitu dizkiozun aukeran, benetan dituen aukeran, oso gauza zabalagoa izan daitekelako ez. Orduan, galdera zan, benetan erantzukizun hori bete egin du, ala gehiago egin liteke, eta gero bestea, hori nik uste dut ere, Abelek aipatu du, zuk aipatu duzu proposamena aurkeztu duzunean, Julenek aipatu du, Aitorri Kastolan Galtzadien proiektua azaldu duenean ez, azken finean eskolak berak bakarrik ezin du, eta nik uste dut proposamenean ere hor azpimarra handia jartzen zen, eskola zaratago, hor beste hainbat proposamen egiten zirela, benetan helburu hori lortuko, bai, galdera bazeokan bi aldez, batetik hori hezkuntzak izan duen guztia egin du, bete du hori, benetan horrela ikusten duzun, eta gero bestea, ze beste faktore edo kontuan hartzen ziren proposamenean, nolabait ikare eskolean iztun sortuko dituen ikasteredu orokortu horretan. Ura honditan ibili zeate, eta orain nahi tokatzen zai pixkat berriro ikasle euskaldun eleaniztunak sortzen proposamen hortara bueltatzea. Nere ustez, eskolari aitortu egin martzaio hamarkada hauetan guztietan egin duen lana. Egia da, asko izan dira euskaldundu ditun ikasleak, eta era berean asko izan dira euskaldundu ez ditun ikasleak ere. Eztabaida genezaken ere zer den euskalduntzea. Eskolak zenbateraino euskaradun egin ditun ikasleak eta zenbateraino euskaldundu dituen ikasleak. Edo nola ere, hor dago, eskolak egin dituen bidea, hamarkada hauetan,
unean izan ditun bitartekoekin, laguntzekin, prestakuntzarekin, eta bar. Horretaz gainera badakigu hizkuntza ezagutzeak, euskera ezagutzeak ez dakarrela erabilera. Horregatik, ezagutza maila altuagoa lortzen ari garen arren, erabilera maila oso baxua izaten jarraitzen du. Eta ezagutza eta erabilera ez dugu lortzen parekoak izatea. Urteak pasatzen dira eta ez dugu lortzen erabilera ezagutza mailera hurbiltzera. Bide horretatik, nire ustez, irakaspen aberatsak atera ditzakegu eskolak hamarkada hauetan egin duen bide horietatik eta erabili dituen bitartekoetatik. Eta bide horiek ikusi dugu noraino eraman duten eta zer egiteko aukera eukidun, ezta? Nik uste dut urrunago iritsi nahi badugu eta legeak agintzen duena erdietsi nahi bali badugu, hau da, derrigorrezko eskola garaia amaitzen dutenean eskamutilek Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako bi hizkuntza ofizialak eta atzerriko hizkuntza bat edo bi ondo menperatuko ditula alegia, pentsatzen dut eskolak orain arte eginduna baino beste zerbait egin beharko dula. Eta edukien bidea probatu dugu eta badakigu noraino iristen lagundu digun. Gure iritziz, proposamen hau jorratzen ibili ginen lagunen iritziz, hezkuntza sistemak gaur ematen dituen emaitzak, baino hobeagoak emateko gai bada. Baliabide guztiak bere esku jarriz gero. Baina guztiarekin ere mugatua da bere eragina. Gure ustez lehen urratsa ezigunea izaeraz eta funtzionamenduz benetan euskalduna izatean datza. Eta hortik abiatuta, eskola barrua eta kanpoa lotzeko proposamenak egiten saiatu ginen, ikasle euskaldun eleaniztunak sortzen proposamen horretan. Gure ustez, aisialdiaren eta eskolaren arteko koordinazioak estua izan behar du. Neskamutilek eskolaz kanpoko ekintzak ere euskeraz egin behar dituzte. Gure ustetan, eskolak motorea izan behar du, prestatzen ari den euskal ikasleak, neskamutiloiek, euskerazko espazioetan integratzeko. Gazteak, euskaradunak baino areago, euskaldunak izan daitezen. Eta hortik dator pixkat, aipatu duzun eskolak bakarrik ezin du hori. Izan ere, ezigunetako ateetatik kanpo mundu osoa dago, bizitza erreala. Eta ez badugu lortzen, eskolan ikasitakoa ikasleentzat funtzionala izatea, aurrek eta gazteek, euskara bere bizitzako pasadizo eta gertaerekin eta interesekin lotzea, zaila izango da motivazioan eta ondorioz erabileran eragitea. Hizkuntzaren balioa lortzen da komunikazio egoera guztietarako erabilgarria gertatzen den neurrian. Eta komunikazio egoera horiek hezkuntza arautura eta eskola mundura mugatzen bali madia, seguruenik jai izaten jarraituko dugu hizkuntzarekiko atxikimenduan eta erabilerari dagokionean. Proposamenari lotuz, ingurumaria honetan, egin genuen proposamen integral horren tresna garrantzitsuena hizkuntza normalkuntza plana da. Abelek esplikatu dizuen hizkuntza proiektuaren barruan sartzen dana. Hizkuntzaren normalizazioa lortzeko, ekintza isolatuak baino, planteamendu sistematikoan oinarritzen diren plangintza eragingarriagoak baitia. Euskara ikasle gustoko dituen jarduerekin lotu behar dugu, hori lortu behar dugu. Hizkuntza paisaia zaindu eta hizkuntza irizpideak ezarri behar ditugu eskoletan. Familia giroan ere, euskararen ezagutza eta erabilera bultzatzeko egitasmoak bideratu beharko genituzke. Eta horiek guztiak jasotzen dira proposatu genuen hizkuntza normalkuntza plan horretan. Eta horiekin batera proposamenean oso kontuan hartu beharreko beste hainbat alde ere aipatu genituen. Eskola zaratago dauden elementuak diren arren. Eta lehenengoa berriro diskursoari dagokionez,
pentsatzen dugu, jendartean diskurtso argumentario bat sortzeko eta zabaltzeko beharra dagoela, eta hori azpimarratu genuen, euskera jakitak dakarren onuren inguruan motivazio aktibatu behar baita esparru guztietan. Eta hezkuntza arloan zehazki, azken urteetan langileen artean zabaldu diren hainbat zalantza, usatzeko balioko luke diskurtso honek, gurasoen motivazioa sustatzeko, eta bar. Beste ekinbide bat, Euskal Herriko hezkuntza planteamendua kulturaniztasunean eta eleaniztasunean ardaztea izango litzateke, Abelek lehen esplikatu ongi eta argi. Beste bat izango litzake euskera komunikaziorako tresna eragingarria bihurtzea, eta bide horretan, hiztunentzat beharrezkoa bihurtzea eta hiztun gaientzat erakargarria. Eskola barruan eta eskolatik kanpo eragin dezakeen esparrutan lortu beharko genuke hori. Eta azkenik, behar bada eskolarekin ez du eskolari lotuta dago gehiago, baina ez zitzaileen prestakuntzari dagozkionak proposatu genituen gure proposamenean. Eskerrik asko, Arantza, denbora aurrera doa, eta agertu diren gauzekin ikusi jardunaldi batzuetarako ere badakagula. Bai eskubidez egin dugu, kurrikulum egin dugu, kanpo faktorez, eta bar, eta hala ere, egin dugu garapena, egin dugu gaur egun ze mehatzu edo ze aukerakagun, eta nik bai apur bat, etorkizunako perspektiba jarrita, eta hori ere, komentatu nizuen ez, igual, buelta laburra batan gero jendeari aukera emateko aber galderak edo kezka partekatzeko bai eskatu nizuen, badak izai dala bosna minutura ekartzea, esan dugu ez, lontzer hor dago, gizartea kaleratera da, egin dira gerraldiak, egin dira itzaldiak, egin dira manifestazioak, bilgunea sortu dira, gurasoekin partekatu da, eskola komunitatearekin partekatu da, baina hemendik aurrera, zer, eta daki galdera hau beti oso tipikoa izaten dela, baina guztut horretaz ere xertzo baititz egiten dolegokela, ez? Aburat, hemendik aurrera zer, nolaren eragin dezakegu, ze falta zaigu, non daude etorkizunakoakoak, eta esan bezala, Hego Euskal Herrian kokatuta, eta, hemen nena aipatu ditugun mehatxu eta hauek kontuan hartuta, buelta txiki bat, 5 minutu gero ja entzulei aukera ematearren. 5 minututan. Aurretiaz eskertu Arantzari, nik eremu guztietan, zehaztu du askoz gehiago, eta hain zuzen, hortaz ari nintzen esaten dudanean, hizkuntza normalkuntza plana barruan sartzen dugula, eremu guztia besarkatzen duelako gure hizkuntza proiektuak, alde horretatik. Eta azkenengo galderera joan da, telegrafikoki. Eta makro zabaletik hasita igual jeitziz, eta telegrafikoki benetan. Alde batetik, hizkuntza gutxiagotu bat dugu euskara, eta hor lehenengo printzipio nagusia, eta eskolatik haratago, eskola eremu ertzitik haratago doana behintzat. Eta ja, 21. mendeko hasierako hizkuntza politikan oinarria txostenak esate zuen bezala, gizarte eleaniztun baten barnean euskara biziberritzea gizarte osoaren helburu kolektiboa da. Eta hau, argi eduki behar dugu. Lotu Zarantzak esan duenak. Eta beraz, herritar guztiona, beroz benderari gure ideologia hierra politikoa, hortaz, ikuspegi honetatik helburu nazionala bezala planteatu behar dugu. Ez bakarrik hezkuntza barruan ze planteamentu ereduak eta ez, edo hartzen dugu helburu nazional bezala, edo bestela jarretuko dugu beti partxea jartzen. Bigarrena, eta lotzen du lehen Julenek esan duenarekin, ziurtatu behar dugu, eskola barruan, baita kanpoan ere, eleaniztasun planteamentuak egiterakoan, euskeraren lekua ziurtatu behar dugu, bestela, hortik aurrera. Edozein planteamentu, eleaniztasunaren planteamentuak eta bar, kolokan jarritzak euskeraren garapena. Bereziki, inglesa bezalako prestigio sozial handiko hizkuntza batei buruz ari garenean. Hor dago pairena, eta bar. Lehenengo, hori bermatu behar dugu. Euskera ardatz duen eleaniztasun planteamentua. Hirugarrena, eta lotuta lehen esan dudana, dagokionari eskatu behar zaio, behintzat, 21. mende hasieran zertan dan jakintza praktikoa nahiko izatea EHiko hizkuntza ofizialetan derrigorrez eskolaldia bukatzerakoan. Baina hori irteera profilian ondo zehaztuta. Eta horretarako bitartekoak jarri. Eta horretarako baldin eta aldatu behar bada gaur eguneko ikastereduen planteamentua, bai, ados. Baina, lehen esan dudana, ikastereduen sistema gainditzeko, eredu bakotxearen gabezia gainditzeko estrategia planifikatu eta gauzatu behar dira. Bestela, hemen ere, berriro ere, euskera galtzen ateratzeko arriskua.
Eta laugarrena, eta hau orokorra da, baina momentu honetan guretzat behintzat klabea. Hezkuntza sistema propio bat eraikitzearen beharra. Behar dugu hezkuntza lege bat. Hezkuntza sistema bere osotasuan hartzen duen lege bat. Badakigu, honek hau ez dela panacea bat, ez duela konponduko. Lege organikoen arriskua aurrekiko dugu. Baina edozein kasutan ere, hezkuntzaren eremuan iparra definitzu aldera, erabat garrantzizkoa. Eta datorren lege organikoarekin talka egiten badu, hala da guztiz ere merezi du. Zebintzat, eukiko dugu definituta, nora joan nahi dugun gure hezkuntza sisteman, eta indar gehiago eukiko dugu elkarrekin aurre egiteko. Eta hori ere uste du beharrezkoa dela. Eta horren barruan, lege horren barruan, euskera ardatz duen elebitasun erreala eta elebitasuna bideratzeko konkrezio guztiak. Hizkuntza proiektua eta plana ere hor sartuta. Urrengo aspekto bat, sartuko nitzateke konkretuki hizkuntzarekiko erronka nagusienak. Eta aipatzen dut 3-4. Momentu honetan, hezkuntza, ez dut esaten paradigmas, gehiago erabiltzen dugu paradigma berri baten ari garela, badirudi zerbait aldatzen dugunea ja paradigma berri baten, eta arriskutsua da, paradigma aldaketa oso gauza seri bada. Hezkuntza eredu berri hauetan, kompetentzien diskursoa eta bar, hizkuntzak duen pisua. Hizkuntzen trataerak, kompetentzietan oinarritutako hezkuntzaren ikuspegitik, inoiz baino garrantzi handiago hartzen du hizkuntzen trataerak gure kurrikulunean eskolan eta eskolatik kanpo ere. Orduan, hor, benetan, egin behar dugu, egokitzapen bat, lehen aurreratu dizue, gu egiten ari garela, hizkuntzen kurrikulum bateratuaren planteamentua, baina hori gauzatu gelara eraman eta horretarako, planteamentu egokiak eta baita prestakuntza ere. Bestalde, eskolako komunikazio inguruen kalitatea hobetzea, hau ere esan dugu. Aspektu guztiak, eremu guztietan, hori kontuan hartzea. Eta hori lotzen dut, euskera biziberritzeko konpromisoarekin. Julenek aipatu du, eta gainera hori praktikara ere, hori oinarritariko bat da horren planteamentuan, harreman estua, inguruan duen gizartearekin, ikuspegi zabal eta planteamentu plangintzak garatzearekin. Eta amaitzeko bi aspektu. Euskal kultura biziberritzea. Hau ere, lotu behar dugu, lotzen dugu gupintzat, ezinbestean hizkuntzen lanketarekin. Hizkuntza da, kultura baten errotutako produktua eta kultura horren transmisorea, komunitatearen, identitatearen euskarri. Eta gainera, kultura kontzeptua bera ere dinamikoa da, etengabe berdefinitzen ari garena. Orduan, bi eginkizun estartu behar ditu gure ustez euskal hezkuntzak. Euskara helduleku duen euskal kulturaren transmisioa eta biziberritzea ziurtatu beharko du lehenik, eta horrekin batera, egungo gizarteak eskatzen dituen kultur ezagutza universalen lanketa ziurtatu beharko du. Elkar bizitza erdiesteko bide bezala. Eta amaitzeko, kultura aniztasunari eta hizkuntza aniztasunari erantzutea. Danotakigu, aniztasuna gure gizartean, eta hori, anistasun hori, nabaria da gure gelatan ere. Orduan, ikasle horien integrazio bideak, alde batetik, euskal gizartean bizializateko behar duten hizkuntza nahiz kultur kompetentzia garatzen lagundu beharko dugu, baina, bestalde, bereziki, euskeraren, euskal kulturaren sustapena aurrera egingo badugu, ezinbestekoa dugu ikasle horiek euskeraren eta euskal kulturaren aldera lerratzea. Beti ere, eurien jatorrizko kultura eta hizkuntza baztertu edo gutxietzi gabe. Telegrafikoki, bakotxa garatu beharko litzateke askorbe gehiago, baina, hori da, orokorrean, Hala gelitu, Bueno, gauza asko errepikatu ingo benituzke, nik uste motzagoa izango nezela, berak oso ondo goro biltzen du, hola, diskurso politik duzu. Nik eskatzen duguna, da, behin da berri osan duguna, hizkuntzen eskakizun maila eta peak zehaztu beharra dagoela. Eta betearazi, nola baita ere bide batez, zer da ahoz zein idatziz modu egoki eta eraginkorrean komunikatzeko gai izatea? Hori beharrezkoa daukagu. Da gero, baliabide, giza materialak, giza baliabidea, pedagogikoa, danetatik, azken batean, kultura eta hizkuntza txertatuko dituen kurrikuluma, Euskal Herri osoan aplikatzeko modukoa, kultura aniztasunari begira ere, beharrezko dugu, banaketa orekatuago bat egitea zaren artean, benetan aberasgarri sortatzen nahi badugu. Ezinbestean dugu hori, gaur egun, nik zuzendari bezala esango dizuet, lehen hezkuntzako
10 ikasle behar ditugu, 6 urtetik gorakoak, sartzen zaizkigunak, giza baliabide izateko ikastetxetan. Hori, irakasle bakoitza kontutan hartuta, 23 ordu lektiboa ditugula, esango diazu, ze laguntza dan, astean, hain jatorri desberdinetatik ditugun ikaslei laguntza baten bateko. 2-3 ordu ateratzen dira gehienera jota, eta hori, Ukrainiatik atzo etorri izan bati, astean 2 orduz lagunduko dio ebengoak. Bueno, nik uste hori hain argi dagoela horri beste erantzun bat eman behar diogu ze. Abele dion bezala, horiek euskaldundu behar ditugu, horiek ere bai. Bete beharrak eta eginkizuna berdina dituztelako. Eta gero, lehen esan dugun bezala eta behin da berriro azpimarratzen gara, ikasle euskalduna lehen iztun proiektu honek euskara eta herria lotzea ezinbesteko duela. Eta orain momentu enten lotura hori egiten ari gara militantziaz. Hori ere aurrikusi egin behar da. Ezin da, honek ez dakizan bat bilera egiten ditu, hori ere mugatu egin behar da, eta pixka bat ez dut esango funtzionarizatu egin behar denik, baina nola bat ere errekonozimendu bat izan berko lukezik. Ikaragarrizko lana da eta gaina berria da. Jarrera eta lege aldaketa ezinbestekoa da, Heziberri dekretuak, Baskuen Zeren legea, Euskal Ereduak Nafarroan ezartzeko ratioa, goiti bera aldatu beharrekoa ditugu eta borondate politikoa da, horre eskatzen duguna. Eta zen dugu alde ona? Jendartea. Jendartearen borondatea aprobetxatu behar dugu. Gakoa herria eta herritarrak osatzen dugu. Eta hauen borondatea betetzeko euskal hezkuntza benetako eskumena izatea. Eta gure artean, elkarlana. Eta elkarlana behetik hasita. Hemen gaude, hemen hezkuntzako eragile desente gaude. Elkarlan hori, hasi beharko genuke benetan, geure, esan baino gehiago, praktikatzen. Nik hori horrela ikusten. Nik nire txikitik erantzungo izu, Paul. 8 urte joan dia ikasle euskaldun eleaniztunak sortzen proposamena aurkeztu zenetik, eta ohartu naiz, sortu genueneko egunerokotasun bera jarraitzen dula izaten. Onerako eta txarrerako. Nire ustez, gakoa hizkuntza bakoitzarekin 6 maila lortu nahi dugun zehaztea dela. Abelek esan dizuen bezala. Eta ondoren ezinbestekoa dela ebaluazioa. Ebaluazioa tresna hezitzaile gisa ikusia. Abian jarri ditugun plangintzak egokiak diren edo ez ikusteko. Eta ebaluazioaren ondoren proben emaitzen tratamentua behar dugu. Tratamentu horrek ere izaera hezitzailea izan beharko luke. Laguntza bideak edo ondorioztatzen diren ekimen eta plangintzak lehenbailen abian jartzeko. Eta emaitza horiei lan tresna edo adierazle izaera eman beharko litzaieke euskalduntzearen eta euskeraren erabileraren inguruko ikerketen oinarria izan daitezen eta markoaren eraginkortasuna optimizatzeko lan tresna bilaka daitezen. Eta azkenik erantzunkizunak eskatu beharko lirateke. Oso garrantzitsua da ebaluazioen emaitzen erantzunkizuna ondo mailakatzea eta bereiztea. Erantzukizun horiek batutan orbanakoak izango dira, danak beti ikaslei begira jartzen dira. Baina, ebaluatu beharko genituzke ikasleak, plangintzak, hezitzaileak, prozesuak, hori dena ebaluatu beharko genuke. Eta batzutan behar bada erantzukizuna kolektiboak izango dira. Ausartuko nitzake esatea, ezinbesteko gakoak euskera gutxi duenari, euskera gehiago eskaintzea dela. Eta aurre hezkuntzan eta batez ere 0-3 zikloan, murgiltze eta mantentze ereduak ezartzea eta hor inbertitzea. Gure indarra eta dirua eta bitartekoak eta gero, hizkuntza bakoitzarekin lortu behar duten maila zehaztea, ebaluatzea eta erantzunkizunak eskatzea. Nire ustez, hor, buelta hortan dago gure arazoaren soluzioaren gakoa. Eta pentsatzen dut ez geniokela denborari berriro pasatzen utzi behar, jakin gabe egiten ari garena, eragingarria den
eta euskararen berreskurapen eta normalizazio prozesuan aurrerapausoak ematen ari garen ala ez. Ze zigunetatik ateratzen diren belaunaldiak euskaldunak izango diren ala ez dago jokoan. Hori da nire etorkizunari begira. Bueno, bakite gauza asko eta denbora gitxi. Baina, bueno, gutxienez ona horbildu zaretenok ere, zeo badakazue, komentatzeko, iruzkia egiteko, galdetzeko. Juan Mari, hane. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, nik esan nahi nuke hausnarketa moduan, ez da ikusle... Ai, ez da nahi grabaketa, Bueno. Hoi ez da nahi. Eskarrik asko. Bueno, ikusle moduan esan nahi dut... Bueno, ikusle moduan indezazket hankasartzek edo hankamotzagian ere geratzen naiz, ez da? Baina hausnarketa moduan esan nahi dut eleaniztasuna aberatsa dela, hori ez da zer berria, ez da? Aberatsa da, hizkuntzak, bueno, hor dago, ez da? Baina, bueno, euskera izango litzeke ardatz, hori ere ez da berria, ez da? Baina niretzako historik, bueno, euskerako kezka ez dagoen modu hontan, niretzako zentratuta dago eskoletan, ez da? Eta agian, bueno, eskoletan, ikastoletan, ez da? Eta niretzako ume horiek ikasten dute ematen zaien guztia, ez da? Baina gazteen gain dago agian erabilera arazo hori, ez da? Esan nahi dut, gazte izan aurretik umeak izan dira eta sozializatzen dira eskoletan, familitik eskoletara, ez da, eta parkean. Baina gazteen sozializazioa ez dago bakarrik instituton edo unibertsitateen, ez da, dago taberna baten, dago polideportibon, dago kulturetxen, dago gizartean, ez da, baina hor niretzako bai herri txikitatik ateratzen den gazte hori edo sozializatu, ez zidan gazte hori euskera munduan, eta ikastoletatik, eta niretzako parentesis moduan ikastola die Euskal Herrin euskerarekiko txantxa bat, ez da, hor gaztea, nolabaite, batzu bat dira atzerritarra dienak eta beste batzu die euskaldun zaharra dienak, ez da. Eta hor niretzako, badirudi euskaldun zaharra, gazte euskaldun zaharra, euskaldun petoa, aurkitzen dela pareta baten kontra bezala, ez da. Zeren hor orekatu beharko litzeke eta esan beharko litzeke zein dien gehiago pasiboak edo aktiboak, ez da. Hau da, gizarte baten balego aktiboa eta pasiboa dago, ez da. Osea, lan egiten dunak eta umeak eta edadeko jendea. Gazten artean, agian ere bai, atzerritarra denak sartzen ditut, ez bakarren magrebiak, hor bere euskerarekiko kalitatea ez dute ematen, die kakotxean tartean parasito batzu die, ez da, parasito batzuk esan nahi dut, euskera jaso dute eskoletan, baina gero gizarteratzerakoan, eskola eta unibertsitatetik kanpo aukitzen dira gune asko, baita lantokiare bai, ez da. Eta hor erabilera netzako hor galdu egiten da, ez da, erabilera, zen bi multzo daude, aktibo eta pasibo bat, ez da. Eta nor da hundigua, pasiboa edo aktiboa, pasiboak aktiboari jandi zaioke, agian bai, ez da. Eta hor niretzako erabilera kontua, ni Tolosatik nator, eta Tolosan ere badago kezka hori, ez da, erabilera, euskararen erabilera. Baina gaztea da, deno dakigun bezala, etorkizuna, baina euskararekiko ere etorkizuna da, zen hor dago fokoa, ez da. Eta nik zer egin behar da, zer egin behar ez da, ez dakit, zeren irakaskuntzan ez nago, baina bai ingo nuke beste salto bat, ez da, eta hemen euskararekiko kezka handia neungatik hasita, ez da, zeren ni momentu honetan, bueno, euskaldun zaharra naiz, baina ikusle moduan nago, ez da, eta iruditzen zait, ikastolak umekiko aurrak direnez, dala elementu bat, ez da, baina gaztea da etorkizuna, eta gazten euskera hor dago, ez da, eta inkluso esango nuke kalidadea, ez da, pasiboak edo parasito kakotxo tartean jaten badu aktiboa, euskeraren kalitatea galdu egiten da, ez da, ikastoletan edo euskera agian niretzako
hausnarketa moduan ere zeituz, niretzako euskera agian ez da galduko, segunare ez da galduko, zen eskoletan eta unibertsitateen dagoen bitartean euskera hor dago, denak elikatzen euskera, baina beste kontu bada kalitatea ez da, euskararen kalitatea, euskaldun zaharrak, bestelako jatortasuna dauke euskera, bueno, hor utziko dut ez da, eta ja bukatzeko, ez da, salto moduan ez, kezka, gabeziak eta dena ez da, eta niretzako ejemplo moduan esango nuke duela agian 25-30 urte pobrezia zeon, eta gaur egun ere pobrezia dago. Eta guain dela 25 urte, almazen handia jartzen zituzten elikaduraz beteta, eta jendea ezin asetu. Momentu bat iritsi zan, berplantatu ibertzala pobrezi hori, eta daukagu beste sistema bat, ez da? Gizarte zerbitzuetako sistema. Eta euskerarekiko hemen gauza asko esan dira, eta niretzako euskera patrimonio bat izan da, niretzako gaur egun dugu Osakidetza, daukagu gizarte zerbitzuak eta dauzkagu beste 3 sistema gehiago ez da, eta dena dute bere struktura. Hemen aipatu die gauza asko ez da, lege baten beharra, bai, lege baten beharra, bat badegu, 82koa, normalizazioa instituzioetan ez da, administrazio publikoan, baina agian, gaztekiko etorkizuna begira berak dutelako nolabaite atxa ez da, osea, beraien eusketan dago euskeraren erabila ez da, eta niretzako hor, beste sistema bat bezala hartu beharko litzeke euskera ez da, lege batzen oinarrituta, arauak, irizpidek, ze zerbitzuak dauzkagun o baliabideak gaur egun gizartean, gauz asko ikastolak, eluiar, bueno, gauz asko dago ez da, eta hor ni ikusle moduan, esaten dut, ze baliabide gehiago zuek, bueno, eta ja luzatzen oso interesgarria, beste norbaitek igual galdera zehatzari bat aprobetxatuta hemen 3 ordezkaria behar ditugula, interesgarria, agian galdera zehatzen bat edo dinote probestuz hemen, Abel, Arantxa eta Julen hemen ditugula, ez da egite esan dagoen bueltan edo... Ez dakite, ulertu dudanaren arabera, hortan nahi geha, hori nahi dugu, gazte horiek ere, euskara mundua ez da ikastolan gelditu, ez da eskolan gelditu, baizik eta horiek ere, nahi hori, berain borondate hori ere, txertatzea, gizartean. Bestela, isla bezala bihurtzen da eskola, ikastola, eta hortik aparte gero bakoitzak nahi duen egiten du. Gazte horiek ere, erakarri behar ditugu, ze gaztea dira etorkizunan noski, eta horiek erakartzeko modua bilatu beharko genuke, eta horregatik borroka da oso globala. Ez da bakarria eskola gaia. Bai, pixka bat niko hortaz nahi nuen, gizarte osoaren helburu kolektiboa eta helburu nazionala hitz egiten nuenean eta bar, ez? Eta gero gizartean aktibatu beharko dira estrategiak, ez? Esate baterako, atzo bertan, gaur berrian irakurri duana, ez, kontseiluak euskara zerbitzuak egiteko eskaria egitearena, edo, beste artikulu interesgarri bat ere agertzen da, hau da, berriro aktivismoa berplanteatzen hasi behar gara esparruletan ere gizartea mugitzeko pizka bat, badago artikulu interesgarri bat gaur, ez noa propagandarik egite, baina berrian bertan, ez, orduan, bai, egia da, hau eskolatik arutzago doa, planteatu behar dugu, planteatuta dago, gertatzen dara da, etengabe estrategiak planteatzen ari behar garela. Badau, beste galdearik, edo... Bueno, bai, pargatu. Bai. Bueno, nik bakarrik esan mila esker eta zorionak egiten izaten lanatik eta eskaini urte askotako osasuna jarraitzeko lan hortan. Eta hoi esan da, esan bihaizuet medallan beste aldeko arpegilea. Ni Tolosan bizi naiz. Ez da Tolosako, baina Tolosan bizi naiz baita ere. Eta gaztetan joten ditzan korreota. Korreotan zauden denak erdaldunak. Eta erdera zeitzi egin du normal denak. Tolosane bai. Eta gaur berriro mutikoa bihurtu naiz, da joten naiz korreota, jaunero. Eta harrituta nago. Harrituta nago daude bi erdaldunak
bentaniletan, eta 3 euskaldunak. Denak, dena, baita koloretakoak asko, euskeraz jabetzen dira. Arritutan nago, Benetan, pozgarria dago ikustea, eta orduan, horrek esan nahi du, falta deun salto bat, ondo esan dezu edena, baina da gaula instituziotan. Hor dago gakoa. Eskerrik asko. Zuri. Bueno, igual, azken... Bai. Bueno, nik galdetu nahi dutena da, galdetu nahi dutena da, ama hizkuntza euskera ez daukenen aurrian, eskolak ze jokaera hartu bida ben, hau da, pixkat azaldu ze hori bebai ez, baina, bueno, pixkat. Eta gero, lehen pixkat ibilizatea berbetan hizkuntza bakoitzan zela tratau bia dan, ez? Eta pixkat hori pixkat hobeto pixkat sakonduko bazinue, adibidez, gaztelera zela tratau bia dan. Bai. Pixka, bueno, azaldu ingo hobeto. Kontua da, bueno, ni Antzulatik nator, eta Antzulako eskolan ez da ikasgaika ematen. Bertan proiektuekin da lantzen da, eta orduan gaztelera sartzerako orduan egiten dena da proiektu horiek lantzen dira gazteleraz. Gazteleraz lantzen dira eta euskerako funtzionamendua hizkuntza behikularra, ez egunero barkatu ez, hastian atzalde bat lantzen da proiektu hori gazteleraz. Beti euskeraz funtzionatzen da, baina hastian atzalde bat gazteleraz. Eta atzalde horretan hizkuntza behikularra gaztelera da. Eta ikaslien artean gaztelera ez da erabiltzera edo behartu ez da hitza, baina bultzatzen da. Eta horren inguruan kezka dago, eta kezka dago, baina nire galdera da, ze eragin daukan jokaera horrek euskerarekin. Eta beste gauza bada bai, eren jokaera izaten dela askotan ama hizkuntza gaztelera daukena, gaztelera edo euskera estan hizkuntza danean, gaztelera erabiltzen da pixkat refortzo bezala euskera mailaik ez dauken bitxartian. Eta horren inguruan, Bueno, galderak errez egin dituzu, orain, nola erantzuten dizugun. Bueno, lehenengo galderari buruz, uste dut planteatzen zenula, ian nola euskera, etxetik euskera ekartzen ez duten ikasleekin nola jokatu edo lako zerbait, ezta? Bueno, guk ikasmaila guztietan planteatzen dugu murgiltze eredua. Murgiltze ereduak esan nahi du, ikasle horreri, ume horreri, euskeraz hitz egingo zaiola eskolan. Proposamenean sakonago jorratuta daude hizkuntzekiko identifikazioa pertsonekin, espazioekin, luze joko luke hemen hori dena azaltzea, baina pentsatzen dugu ikasle horiei murgiltze eredua eskaini behar zaiela. Lehen esan dudan gako nagusia, euskera gutxi dutenei, euskera gehiago eskaini. Biztan da hori, alik eta adin gazteagoan egiten malima da, erresagoa dela. Aspekto guztiengatik, psikologiatik begiratuta, eskolaren antolakuntzatik begiratuta, hainbat alderritatik begiratuta. Horregatik gure proposamenean planteatzen genuen 0,6 egitea benetako inbertsioa eta batez ere 0,3. Eta hortarako proposamenean bertan planteatzen zen aukera ematea ikasle guztieri badakigu aurreskolek, aurreskolak ez daudela denen eskura, ekonomikoki adibidez. Orduan, proposamenean bertan, proposatzen ziren, ikasle guztiei aukera ematea goizean pare bat ordu, beka sistema batzuk, planteatzen ziren, baina edozein kasutan, murgiltze eredua uste dugu guk dala bide egokiena. Horrekin uste pixkat ere erantzuten dizuala egin duzun azkeneko hausnarketa hortara. Nik ez dut ezagutzen, uste hori
behar bada izan zen praktika bat duela urte batzuk erabili izana, etxetik euskera ekartzen ez zuten nahi, irakurketa idazketa adidez gaztelaniaz egitea, eta refortua gaztelaniaz egitea. Nik uste dut, nik behintzat hitz egiten nahi naiz ezagutzen dudan ingurutik, baztertu da bide badala hori, Bai, baina, ikerketa asko eginda daude, eta komunikazioan hitzak ehuneko oso gutxi bat hartzen dute. Rekurso pila bat daude linguistikoak, hitzetatik aparte, komunikazio hori garatzeko. Errazagoa da, adin gazteagotan, horregatik, proposamenean asko azpimarratu genuen, inbertsioak eta aleginak eta dana txikitan egin behar direla, ze gero hortik gora partxea jartzen ibili behar dugu maila guztitan. Eta ez daki zerbait gelitzen den gaztelaniarena. Kontua da, Antzolako eskolan ez dela funtzionatzen gaika, funtzionatzen da proiektu bidez. Eta orduan, gaztelerako orduak sartzerako momentuan, erabiltzen da, aztian atzalde bat, gaztelerako orduak. Kezka ez dago, kezka dago, ordu horretan, proiektua lantzen danean, bertako funtzionamendu osoa gazteleraz da, lau da. Ikasleak eren artean be gazteleraz funtzionatzen bida irakasleekin hitz egin bida hemen gazteleraz funtzionatzen bida orduan. Bihurtzen da, atzalde horiko hizkuntza behikularra gaztelera bihurtzen da, eta orduan. Hor zela kezka dago, nire galdera da, aber zer eragin daukan horrek, baote daukan eraginik, eragin negatiboik euskerarekiko, o balekua da, edo hau da, ez dakite. Hizkuntza bakoitza, badu arlo bat, gure ereduetan eta, ez dakit, astean 2-3 ordu edo izango dira, ez da proiektu galantzen da, baina ez ugalantzuelakoa bezala, baina, bai, atzerriko hizkuntza zai geanean, inglesa zai geanean, edo baita erdera zai geanean, instrumental bezala, behikular bezala erabiltzen saiatzen geha. Erderarekin askoz gehiago lortzen dugu, inglesarekin baino. Baina bai, nik uste horrela egin behar dela gainera. Osa, hizkuntza hori egoera komunikatiboetan jarri behar dugula, eta egoera komunikatibo horiek badagokion hizkuntzan landu behar ditugula. Asko gertatzen zaigu, euskeraz gaizkitze egiten dutela, jose gaizkitze egiten duten euskeraz, gaizkitze egiten duten euskeraz, eta gero kontuatzen zea, nahiz eta jatorria desberdina izan, gazteleraz ere gaizkitze egiten dula. Orduan, asko transferitzen dela hizkuntza batetik hizkuntza bate egiterakoan, bestea egiterakoan. Orduan, ez duela kalterik egiten, Osa, horrelako, erabili behar dugu, lehen hitzagea, eta erabilera hori ere kontuetan, hartu behar dugu nola egiten duten baita ere. Eta trataera bateratua aipatzen da, ez? Orduan, aldaketa handi xamarra da, iristen dalako beste erabilera berri batea. Eta hor, proiektu horietan egiten diran gauza, gero erakutsi egiten dira, gero zintzilikatu egiten dira, gero blogak egiten dira, 3 hizkuntzetan trataera bateratua. Eta nik uste dut, helburuak ez diala galdu behar, eta ezin da modu berean tratatu ingelesa edo gaztelera. Orduan, nik uste irakasleen artean badagola batzu beldurra, besteak jarrera kontrakoa, besteak... Orduan, nahi iruditzen zait hor eman behar dela, sakondu behar dela pixka gehiago, eta ikusi zein dian hizkuntza bakoitzak dauzkan utxuneak, eta gero normalkuntza alde batera utzi gabe, ikastetxeko paisaia eta erabilera, eta hori dana, nik uste nahiko aldaketa datorrela edo ez dakit ondo pentsatuta dukagun. Bai, nik lehen aipatu danean orain hizkuntzen kurrikulum bateratua ari nintzen batez be, egiten ari garena bigarren hezkuntzan.
eta baita zerbait, zeran. Orduan, hor bai planteatzen dugu hizkuntza eta literatura arlo bakarro bat bezala, eta planteatzen da oinarrizko kompetentzia komun bat, eta hori gero konkretatzen da mailaz maila, eta gero egiten da hizkuntza bakotxa kompetentzia horri ze ekarpen egiten dion, eta egiten da kompetentzien mapa. Julenek esan duen bezala transferentziak eta guzti kontu okita. Baina, ari gara, maila horietan. Behan, beti ere ikastola bakotxa bere egoera soziolinguistikoa kontuan hartuta egiten duen planteamentua edo konkrezioa bai, askea da, baina beti ere printzipio batzuk mantenduta. Hau da, guk gaztelania kontestu ezberdina kontuan hartuta, baina orokorrean legea betetzen dugula esango dut, baina hizkuntza lantzen sistematikoki lehen hezkuntzan eta batzutan, leku batzutan, hirugarren mailan hasten gara. Beste batzutan, egoera soziolinguistikoan behar bada, lehen mailatik hasten gara. Baina inmersioa guk printzipio bezala aspalditik ikastoletan hori dago, eta hori... Arantza? Ni motzean erantzungo izuet, eta esango nizueke, hizkuntza proiektua ongi definituta bali maukazue, ez diozuela beldurrik izan behar arratsalde hoiei. Proposamen hau eta eleaniztasunaren planteamentua ez da hizkuntza kentzea, baizik eta hizkuntza gehitzea, baina kontutan edukita hizkuntza bakoitzak, ze aukera daukan, ze presentzia, hizkuntzan artean ze harremana dauden, orduan hitz egiten genuenean prestakuntzari buruz, hor ere adierazi nahi genuen, hezitzaileen artean eta gurasoekin eztabaidatu behar dugu eta hausnartu behar dugu zer ulertzen dugun eleaniztasunaz eta ze harreman dauden hizkuntzen artean eta hori guztia. Eta gaztelania gure alderako urte hauetan etorri diren migrante guztiekin hizkuntza pila bat daude ikastetxetan. Gazteleraz gain. Ni bizi naizen herrian, euskararen presentzia txikia da, eta kalean gero hizkuntza asko entzuten dira gaztelaniaz gain. Orduan, eta hori aberatsa da, eleaniztasunaren ikuspegitik, baino etxerako lanak ondo eginda eduki behar ditugu. Eta hor, hizkuntza proiektua klabea da. Hizkuntza bakoitzari, ze tartea eta ze presentzia, eta ze indartze eguneak, eta eman behar zaion ondo definitu behar direlako. Hasiera esan dut honek soka mutur, edo ari mutur asko zeukala, hitz egin dugu pedagogiaz, didaktika, politika, eta hezkuntza badakala. Beretan, hendik eta behin eskerrik asko, Abel, Arantza eta Julen, zuen presutasunaren gatik, eskerrik asko beste behin Martin Luagalde Kulturforuari, plaza hau eskaintzeagatik, eskerrik asko zuei guztioi, ona etorri izanagatik, horre berriaren bidez ikusten ari zaizkigun hori guztiei eskerrak, eta ikusten duzuenez, honek badaka soka, eta espero dezagun, halako aukera gehiago izatea, gaur hitz egin ditugun haue guztia, modu lasaiago batean eta zerkatuago batean partekatzeko, eta lehen esan dakoa, orain etorkizunari begira, etorritugun erronkei begira, benetan lehen aipatu dute amendik ere, bagera aurre egin diogun eragileak, eta batasun horretatik indarra handiagoa erakutsiko dugulako. Eskerrik asko eta ongi izan.